Beste kontu batzuekin aurrera eginez, Europako 32 herrialderen genero desberdintasunak eta faktore ekonomikoak neraben psikotropiko kontsumoarekin zer lotura duten aztertu du Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaile Xabi Martinez Mendiak. OPIK ikerketa taldearen ikerketaren ondorioen arabera genero eta ekonomia parekotasun handiagoko herrialdeetan handitu egiten da psikofarmakoen kontsumoa oro har. Aldiz parekotasun txikiagoko herrialdeetan neskek proportzionalki gehiago kontsumitzen dituzte farmako horiek eta genero arrakala handiagoa da. Nazio artean, 60 eguneko negoziazio tarteari bide emango dion bake akordioaren sinadura datorren ostiralean Genevan sinatuko dela, baieztatu dute azken orduetan Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek. Hortik aurrera, edukiez bi aldeek egiten duten irakurketan zeharo ezberdina, da biek garapenaren bandera astindu baitute. Bestalde, Ukrainiako gerran simbolo erlijiosoen azpiegituren eta biztanleen aurkako beste eraso bat izan da azken orduetan, G7ko goibilera astear den honetan. Kiev eta Moskuren arteko negoziazioetan dagoen inmobilismoak eta Ameriketako Estatu Batuen lehentasunek agerian utzi dute geldialdi diplomatikoa. Eta aipatuko dugu ere, G7aren goibileraren arira izandako istiluengatik 28 lagun atxilotu dituela Suitzar poliziak. Protestak Iran eta Ukrainiako gerrek eta egoera geopolitiko desogonkor baten testuinguruan heldu dira, Genevako kaleetan manifestarien eta segurtasun indarren arteko liskarrak eraginez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta albistegiarekin aurrera jarraitu aurretik informazio praktikoari erreparatuko diogu ere, eta esango dugu goizeko 7 eta 6 eman berri diren honetan ez dugula aparteko ez beharren berri Euskal Errepide sarean, lasaitasuna uneotan, hau esan da Iker Ibarluzearen eskutik gaurko eguraldiaren iragarpena ezagutuko dugu. Giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean hori bai, Kantauri Arrisuri aldean hodei baxu batzuk agertuko dira, alare goizean zehar desagertzera egingo dute eta lurralde osoan zeru oskarbia eta giro eguzkitsua nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira barnealdean, eta Araba eta Nafarroa hegoaldeko txoko batzuetan ekaitzen bat edo beste lertuko da, naiz eta orokorran ez den ekaitza handirik izaterik espero. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bereziki lurraldearen hego isurian eta Nafarroa erdi eta hegoan ziertzoak edo bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, 16 eta 21 gradu bitartean errendituz. Maximoak aldiz, Kantauri Arrisuri aldean pixka bat bera egingo dute, hego isuri aldean aldiz antzeko mantenduko dira. Ipar partean maximoak 20 eta 28 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isuri aldean aldiz 29 eta 30 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak. Kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Goizeko 7 eta 7 iragarki baten ostean jarraituko dugu albistegiarekin. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Aurreratzen genizuen moduan, Santurtziko Superpos Panamax Kaiko garabi berriaren inaugurazioan Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak Bilboko eta Pasaiako portuak kudeatzeko gaitasun handiagoa aldarrikatu du, arintasuna irabazteko eta haien garapena indartzeko. Azpiegitura erabakigarriak direla azpimarratu du. Lehendakariak Bilboko portuan egin ditu adierazpenok, bertan izan da ere Mikel Jauregi Lakuako industria trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailburua. Lehendakariak azpimarratu duenez, Euskal Portuak erabakigarriak izan dira historian zehar herri gisa hazteko. Eta erabakigarriak izango dira ere, etorkizuna irabazi nahi baldin badugu, testuinguru geopolitiko gero eta nasiagoan. Imanol Pradalesek adierazi du Euskal Portuek funtsezkoak izaten jarraitzen dutela merkataritzaren, logistikaren eta garraioaren ikuspegitik. Baina haien garrantzia nabarmen handitu da azken urteetan. Lehiakortasunaren, konektagarritasunaren eta segurtasunaren ikuspuntutik. Energia eta lehengaien hornidura bermatzeko eta industria berrikuntza eta deskarbonizazioa bultzatzeko ezinbestekoak direla adierazi du.
eta hemen ere egiten ari diren inbertsioak azken hilabete hauetan horren adibide ona da. Eraldaketa nodoak dira, aldi berean, eraldaketa betean dagoen munduan, azpiegitura estrategikoak dira, burujabetza estrategikoa erdigunean jarri duen testuinguruan, eta ezinbestekoak ditugu Euskaditik Europa indartzeko eta Europatik Euskadi indartzeko. Gaineratu duenez, Bilboko portuan Euskal Autonomia Erkidegoko zergen 8% ordaintzen zaio Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordeinari 880 milioi baino gehiago. Gainera, Kantauri isurialdeako salgai guztien 140 inguru mugitzen du eta zuzenean zein zeharka 58.000 lanpostu baino gehiago sortzen ditu. Bestalde, herritarrek suspentsio argia eman diete lakuak bultzatutako etxe bizitza politikei, soilik 8% uste du egokiak direla Denis Itxasoren sailak herritarren kezka sozial nagusiaren aurka borrokatzeko hartutako neurriak. Itxaso Leon. 29 erdipurdikotzat jotzen ditu eta 62 txartzat. Hala jasotzen du lakuako azken soziometroak etxe bizitza gizarte kezka nagusitzat hartzen duenak. Inkestatuen 60 aipatu dute aurreko inkestan baino 3 puntu gehiago alegia. Bigarren kezka lan merkatuarekin lotuta dago 40%arekin eta hirugarrena osasuna eta osakidetzarekin 24%. Ildo horretan adierazi behar da inkestatuen 29 osasun saila suspenditu duela. 25 uste du Alberto Martínez sailburuaren kudeaketa ona dela eta 24 erdipurdikoa. Datuak antzekoak dira justizia sailari dagokionez, 29 Maria Jesus San Joseren kudeaketa suspenditu dute. Oso bestelakoa da kultura eta turismo sailen balorazioa. 75 uste du lehenengoaren kudeaketa ona dela eta 72 bigarrenarena. Euskara ingurumen, berdintasun, mugikortasun eta azpiegitura eta zientzia, unibertsitate eta berrikuntzarloek ere nota onarekin gainditu dute. Aipatu behar da arazo pertsonalak gizarte arazoekin bat datozela, herritarrek ekonomiarekin, etxe bizitzarekin eta osasunarekin lotutako arazoak nabarmentzen baitituzte. Eta aipatuko dugu ere, Espainiar estatuaren egoerari buruzko irakurketa plazaratu duela Euskal Herria Bilduko Hego Euskal Herriko mahai politikoak. Azaleratu diren ustezko ustelkeria kasuak ezin direla gutxietsi eta erantzun irmoa behar dutela uste du. Hala eta guztiz ere testu ingurua aintzat hartu eta ezin dela aztu arlo ezberdinetatik bultzatu diren operazioek ez dutela ustelkeriarekin amaitzeko asmorik berretsi du, baizik eta gehiengo aurrerakoi eta plurinazionala bultzatzen ari den aldaketa demokratikoa geldiaraztea dela sakoneko asmoa. Espainiar estatuan martxan den ofentsiba judizial eta polizialak erabat baldintzatu du eztabaida politikoa. Euskal Herria Bilduren mahai politikoak uste du ustelkeriarekin amaitu baino azken urteetan estatua demokratizatzeko zabaldu den leihoa ixteko asmoa dagoela. Hala PSOE estatu itunetara itzularazi eta bipartidismoarekin erregimenaren egonkortasuna lortu nahi da Euskal Herria Bilduren ustez. Bere militantziari horretako irakurketa EH Bilduk uste du bere egitekoa une honetan autoritarismoari aurre egin eredugarritasun politikoa sendotu eta Euskal Herriaren burujabetzan aurrera egitea eta eraldaketa sozial eta demokratikoa sustatzea dela. 78ko erregimenaren krisia hamarkada sakondu da Euskal Herria Bilduk dioenez eta 3 fenomeno aipatu ditu. Podemosen agertzea, Kataluniako independentzia prozesua eta Euskal Herriko ziklo politiko berria. Azken honek ezker subiranotasuna haztea ekarri du. Kongresuan beste gehiengo batzuk sortu dira eta PSOEk gehien bat bere taktiken arabera jokatu du. Ez baitu estaturik gabeko nazioen aitortza egin. Estatuko demokratizazioan apostua egiteko momentuan estatuko boteren alarmak piztu dira. Aukera politiko hori ixteko asmoz, ofentsiba judizial politikoak makinaria guztia du martxan, erregimenaren berme nagusi bihurtu dira Guardia Zibila eta estatuko aparatuak. Bestetik, ustelkeriari aurre egiteko neurri guztiak eskatu ditu, bezerokeria eta gardentasunezak politika bera usteldu duela zerbitzu publikoa bera dio EH Bilduk. Aldaketa estrukturalak nahi ditu zentzu horretan, egoera honetan estatu Espainiarreko krisiak ezin du Euskal Agenda ordezkatu EH Bilduren ustez. Egoera honek erakusten du Euskal Herriak bere bide propioa segitu behar duela subirautza eta gehiengoa sortzen jarraitu behar dela gehitu du.
Eta esango dugu ere, Iruñeko udalak erorien monumentua eraldatzeko egindako bi proposamenen kontra egin dutela memoria arloko zenbait elkarteek, aukera bakarra eraikina eraistea dela nabarmendu dute. Iruñeko erorien monumentua eraistearen alde dauden elkarte memorialistek agerraldia egin dute erorien monumentuaren parean eta ura eraisteko eskatu dute. Haien esanetan lehiaketa kutxe egin du eta aukeratutako bi proiektuetako batek ere ez duela simbologia fascista ezabatzen azpimarratu dute. Jolanda Ansok eta Koldo Amatriak hitz egin dute elkarteen izenean, esan dutenez, erorien monumentuaren simbologia ez dago soilik gurutze, kupula, plaka eta tenpleetan, oroitzapenezko elementuak dituela diote, forma irudi, harri eta zutabe bakoitzak. Eraikin osoa ikur fascista denez, irudi nazional katolikoa makillatu soilik egingo dela, azpimarratuz. Udalaren ideia lehiaketa itxurakeria dela uste dute, ez dela parte hartzerik sustatu. Iruñeko herritarrek baino ez dute parte hartzen eta Nafarroako gainerakoak kanporatu direla iritzi dute. Prozesua beraz zalantzan jarri eta bide judiziala berretsi dute. Ekonomia gaietan, Bilboko udaleko udal zerbitzuetako garbitzaileek Bilborako sarbidea blokeatu dute San Mameseko tuneletik astelehen honetako lehen orduan euren lan baldintzak salatzeko. Langileek 9. greba astea hasi dute beste udal kolektibo batzuekin alderatuta euren soldata arrakala oso handia dela salatzeko. Bilboko sarbidea San Mameseko tuneletik itxi ondoren langileak manifestazioan joan dira Moyua plazaraino. Aste osorako dituzte manifestazio zein elkarretaratze deialdiak. Ez da lan gadazka bakarra, lan hitzarmena berritzeko aldarrikapena ardatz, Txingudiko zerbitzuetako urzikloko 35 langile greba mugagabean baitaude pasaden otsailetik. Astelehen honetan, Irungo udaletxean sartu dira negoziazioan jasotako proposamenak ez duelako eskatzen duten parekatzea bermatzen. Protesta udaletxeko eskaileretan gauzatu dute eskualdeko ur eta zaborren zerbitzuko langileek eta Irungo alkateari Kristina Labordari haiengana joateko eskatu badiote ere ez da agertu. Barruan, oihu artean panfletoak bota ondoren udaltzaingoak eta ertzaintzak ateratzeko eskatu ostean eta baketsuan atera direla esan du Egia Zabalek. Enpresa batzordeko presidenteak kontatu du hilabetetan zehar borrokan aritu ondoren proposamena jasotzeak lasaitasun eta konfiantza pixka bat ekarri duela eta ontzat eman dutela hori. Hala ere, jakinarazi dute lan gatazkak konponbiderik gabe jarraitzen duela, enpresak ekiparaziorako erabiliko duen tresnak ez duelako bermatzen aldi baterako ezintasun egoeran dauden langile guztien soldaten osagarriaren parekatzea. Eta Hego Euskal Herrian bere egin du mendekotasunagatik prestazioak edo zerbitzuak jasotzeko eskubidea aitortua duten pertsonen kopuruak zehazki 2,1 jaitsi da Nafarroan eta 0,4 Euskal Autonomia Erkidegoan. Txosten horretan adierazten da halaber eskaera egin zenetik espedientea ebatzi arteko batez besteko denbora 211 egunekoa dela Nafarroan, beraz 6 hilabeteko epea baino luzeagoa da, baina estatuko batez bestekoa baino txikiagoa. Nafarroan 5 hilabete horietan prestazioa jaso duten pertsonen kopurua 1,4 igo da. Ebazpena lortzeko batez besteko itxaronaldia hobea da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 131 egunekoa, beraz batez bestekoa baino askoz txikiagoa, naiz eta aurreko estatistikan baino 2 egun gehiago izan. Gaur egun 13.239 pertsona daude mendekotasunaren itxarote zerrendan, iaz baino 1,1 gutxiago eta pertsona horiek ez dute oraindik eskatutako balorazioa edo ez dituzte jasotzen eskubidean duten zerbitzuak. Balantzearen arabera, halaber, Euskal Autonomia Erkidegoan 929 pertsona hil ziren urteko lehen 5 hilabeteetan mendekotasunaren itxaron zerrendetan. Estatuan 13.500 pertsona baino gehiago hil ziren mendekotasun itxarote zerrendan.
Eta aipatuko dugu ere, medikuen greba batzordeak iragarri duenez, irailetik aurrera lanuzteak mugagabeak izango dira. Horrekin, Espainiako Osasun Ministerioan eta Autonomia Erkidegoetako saietan presioa egin nahi dute. Greba medikoaren batzordeak, Espainiako Osasun Ministerioaren eta Estatutu Markoaren aurkako gatazka areagotzea erabaki du irailetik aurrera lanuzte mediko mugagabeekin, eta hori iragarri du uda aurretik ezarritako hileko grebaren azken astearen hasieran. Ebazpen hori hartu ondoren, orain aztertzeke daude. Hartuko duen forma zehatza eta hasiera datak, Rafael Ojeda Andaluziako medikuen sindikatuko presidenteak zehaztu duenez. Ildo beretik mintzatu da Madrilgo medikuen eta goi tituludunen elkarteko idazkari nagusi Angela Hernández eta baieztatu du greba mugagabea dela eta haren formatuak irailean erabakiko direla. Nolanahi ere, kolektibo horrek ziurtatu du lanuzte mugagabe horiek astelehen honetan hasten diren 5 lanuzte horietan eta uztailean eta abuztuan aldaketarik gertatzen ez bada bakarrik egingo direla. Ekonomia gaiak alde batera utzita, Europako 32 herrialderen genero desberdintasunak eta faktore ekonomikoak neraben psikotropiko kontsumoarekin zer lotura duten aztertu du EHUko ikertzaile Xabi Martinez Mendiak. OPIK ikerketa taldearen ikerketaren ondorioen arabera, genero eta ekonomia parekotasun handiagoko herrialdeetan handitu egiten da psikofarmakoen kontsumoa oro har, aldiz parekotasun txikiagoko herrialdeetan neskek proportzionalki gehiago kontsumitzen dituzte farmako horiek eta genero arrakala handiagoa da. Euskal Herriko gazteen joerari begira Martinezek azaldu du antxiolitiko eta lasaigarrien kontsumoaren goranzko joera gurean errepikatzen den arren, estatu mailako datuekin alderatuta baxuagoa dela, dena den genero arrakalaren arloan joera berdina da, neskek gehiago kontsumitzen dute. Euskal Herrian daukagu Deustuko Drogedependentzia Institutuak egiten inkestak eta bai ikusi ere goranzko joera bat kontsumoan, kasu honetan pixkat estatu mailakoa, baina pixka baxuagoa da 1,7,5 inguruan kokatzen da neraben artean. Eta hementxe ere errepikatzen dira genero arrakala berdin-berdinak, euskal neskek askoz gehiago kontsumitzen dute, gehiago kontsumitzen dute, eta ere ikuste ditugu ere maila sozioekonomiko araberako ere tendentziak, ez? Orduan argazkia berdintxoa da. Espainiar estatuarekin alderatuta kontsumoa berdintsua izan daitekeen arren, Europako herrialdeekin desberdintasunak agerikoak direla azpimarratu du. Europako beste kontsumo batzuekin ikusita, badira ezberdintasun handiak, ez? Europa mailan kontsumak oso ezberdina dira. Eta berez, ikerketa honen oinarritako batzen saiatzea ulertzen zegatik ziren desberdinak, ez? Beraz, Euskadikoa kokatzen da. Pixkat Espainiatik gertuago, baina beste bizilagunekin oso urrun. Martinezek azaldu duenez, farmako hauek normalean errezeta medikoen bitartez lortzen dira, baina ikerketan preskripzio medikotik kanpo egiten den kontsumo aztertu nahi izan dute ere. Bai, handitugu benzodiazepinak, zeta hipnotikoak, horlako gehien bat benzodiazepina dira ezagunenak edo erabilienak, eta hauek dira normalean mediku baten errezetaren bitartez lasaitzeko, loa hartu ahal izateko, ansiedade egoerak baretzeko hartzen diren medikamentuak. Hala ere, ikerketa honetan aztertzen ditugu errezeta bidezko eta errezeta gabeko kontsumoak, ze badakigu ere, gehien bat antxelitikoen kasuan badagoela ere, arlo klinikotik kanpo ematen den kontsumo bat, ez? Bestalde, genero arrakalaren inguruan faktoreak anitzak direla azaldu du OPIKeko ikerlariak. Gehien bat ikusten duguna, batetik badaudela neska gaztei bereziki kolpatzen dizkieten sufrimendu batzuk, gehien bat nerabe zaroazten denean presio akademikoa askoz fuerteagoa da, sare sozialen erabilerak dakartzan kalteak intentsitate altuagoan ditute emakumetan eragina, lehen harreman sexoafektiboak dituzten ere kalteak, han badira, esan dezagun neskei espezifikoki egitezketen kalteak, eta gero dago bestetik ere, sistema sanitario bat askoz errazago ulertzen dituela nesken ondoezak modu kliniko batean, ez? Errazago diagnostikatzen duena eta errazago ere preskribatzen duena pixka lako psikofarmakoak. Arlo sozioekonomikoari begira ikerketak agerian utzi du ere kontsumoa handiagoa dela maila ekonomiko altua duten herrialdeetan. Ikusten genuen, batetik bazela posible kontsumo eta preskripzio maila altuago mantendu izatea
herrialdeek badutenean sistema sanitario bat gai dena ondoz hori guztia jasotzeko eta preskripzio bitartez ere hartatzeko, badenan ere bizimodu espezifiko bat, esan dezagun mendebaldeko estatuen bizimodu mota hori ez, lan sistema bera, kasu honetan nerabeetan ere hezkuntza sistemak dituen ezaugarri espezifikoak ere, bai lehiakortasuna, bai etorkizunarekiko lotura hori. Eta, badira ugariak hipotesiak, baina bai, harritzeko izan da, gehien bat, Europako estatua beratxago honetan, badagoela kontsumo maila nahiko altu bat, ez? Osea, igual badela ere egongo gizarteen ezaugarri bat, ez? Kontsuma bera bihurtzen dela. Gizartean psikofarmakoak geroz eta konponbide ohikoagoak bilakatu izana deitoratu du ikertzaileak. Psikofarmakoek gure egunerokotasunan duten papera, bai kulturalki, gure arteko harremanetan, igual ari dela hartzen beste leku bat, ez, askoz zentralagoa, eta hori badela igual gizarte mota hauen ezaugarritako bat, ez? Beste motatako aterabide pixka komplejoago, baina askoz sakonekoa baino, olako pilulak bihurtzea referente, ez, olako eguneroko errazotan. Eta nazioarteko gaietan, 60 eguneko negoziazio tarteari bide emango dion bake akordioaren sinadura datorren ostiralean Genevan sinatuko dela baieztatu dute azken orduetan Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek. Hortik aurrera, edukiez bi aldeek egiten duten irakurketan zeharo ezberdina da, biek garaipenaren bandera astindu baitute. Akordioaren puntu guztiak barne hartzen dituen dokumentua ez da publiko egingo ekainaren 9 arte, baina bi herrialdeetako hedabidetatik heldu diren filtrazioek errealitate oso ezberdinak erakusten dituzte. بر اساس بی‌اعتمادی میگذاریم، بر اساس بدعهدی‌های گذشته و تجربیاتی که داریم میگذاریم. در این حال سعی می‌کنیم که هر چقدر Zurtzia puntua Irango gobernuak berak jarri du berriz ere, Irango telebista publikoan emandako adierazpenetan azaldu baitu Irango atzerri ministerioko bozeramaileak konfidantza faltan oinarritu dela euren negoziazioa gogora ekarriz azken bi negoziazio erronden erdian Israel eta Ameriketako Estatu Batuak alde bakarreko erasoak pairatu zituztela, ziur asko konfiantza falta horren ondorio dira bi aldeek testuari buruz agertutako ezberdintasun sakonak. Epeak erabat argitu ez diren arren, Iranek Hormuzko itsasarteari eta Ameriketako Estatu Batuak lenaren itsasontziei ezarritako blokeoa altxatuko da, hala ere, minak kentzeko operazioak burutu arte denbora beharko da trafiko normala berreskuratzeko. Frantziako Estatuak eta Britainia Handiak mina horiek kentzen lagunduko dutela iragarri dute. Hain zuzen ere, Hormuzen etorkizunean talka egiten duten bi aldeek Iranek dio tasa batzuk kobratuko dituela, bertan segurtasuna eta ingurumen zerbitzuengatik eta Washingtonek ukatu egin du hori. Iranek ziurtatu duela Washingtonek nazioarteko banketxeetan blokeatutako 12.000 milioi dolar berreskuratuko dituela programa nuklearrari buruzko elkarrizketak hasi aurretik eta 60 egun pasata beste 12.000 milioi 24.000 milioi guztira. Iranek ere ziurtatzen du Ameriketako Estatu Batuak eta Israelek alde bakarrez hasitako gerran kalte ordainak jasoko dituela, Irango Mer albiste agentziaren arabera 300.000 milioi dolar lirateke. What we have said is, again, that if the Iranians are behaving like a normal country, and if they make their country investable, then the Gulf Arab states are going to may decide to invest in that country, invest in their infrastructure, invest in their incredible resources. NBC telebista kateari emandako adierazpenetan J.D. Vance, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ordeak esan du, Ameriketako Estatu Batuak ez diola Iranik kalte ordainik ordainduko, baizik eta jarrera egokia badutela eta euren herrialdean inbertsioriateak zabaltzen badizkiete eskualdeko bizilagunak prest leudekela ekarpenak egiteko, alegia kalte ordainak Pertsiar-Golkoko monarkia absolutistek ordainduko luketela iradoki du Vancek. Bestalde, Ukrainako gerran simbolo religiosoen azpiegituren eta biztanleen aurkako beste eraso bat izan da azken orduetan, jezazpiko goibilera astearten honetan. Kiev eta Moskuren arteko negoziazioetan dagoen inmobilismoak eta Ameriketako Estatu Batuen lehentasunek agerian utzi dute geldialdi diplomatikoa. Atzo goizaldean Errusiak egindako erasoek gerraren irudirik esanguratsuenetako bat utzi dute, Loaldiaren katedrala Kiev Petxerskeko labran kokatua eta UNESCO gizateriaren ondare izendatutako 11. mendeko
izeneko monasterio konplexuak su hartu zuen eta tokiko agintarien arabera Errusian bombardaketen zuzeneko eragina izan zen. Ukrainako katolizismoaren aurkako erasoa zaratago, bombardaketen uoldeak 4 zibil litukieben baita Jarkobirian larrialetako zerbitzuetako 5 langile ere guztira 140.000 etxe geratu dira argindarrik gabe azpiegitura energetikoen aurka egindako erasoengatik ere. Errusiako Defentsa Ministerioak ziurtatu du Ukrainako industria militarraren helburuei eraso diela eta katedralaren aurkako inpaktua Patriot misil estatu batuar batek eragin duela armategi ukrainarrarena eta aldi berean berretsi du Errusiako indar armatuek ez dutela azpiegitura zibilaren aurkako erasorik planifikatzen edo egiten. Ukrainako aire armadaren arabera Errusiak 70 misil eta 611 drone jaurti ditu bart gauean gehienak Kieben kontra. Aireko defentsiek 50 misil eta 582 drone bota zituzten. Jarkoben agintariek kolpe bakoitzaren taktikaren erabilera salatu dute. Israelek Gaza eta Libanon erabilitarakoaren antzekoa. Taktika horren bidez berriz ere puntu berari erasotzen zaio erreskate taldeak harrapatzeko eta ondorioz larrialetako 4 langile eta udal funtzionario bat hil ziren. Atzo goizaldean ezen Errusia izan eraso egin zuen bakarra, Ukrainak bizubi eraso baitzituen 2014an Moskuk anexionatutako Krimeako penintsulan. Moskuk erasoaldia Ukrainako eraso terroristei erantzun gisa justifikatu duen arren, bombardaketa Kremlinen indar erakustaldi gisa interpretatzen da G7aren goi-bileraren bezperan. Nazioarteko foro honekin izandako erasoaren sinkroniak agenda diplomatikoa baldintzatzeko eta Errusiaren posizioa indartzeko saiakera bat agerian uzten du, geldialde militarreko une batean. Goizeko 7:00 diren honetan, albistegi amaitu horretik informazio praktikoari erreparatuko diogu ere, eta esango dugu uneotan ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepide sarean lasaitasuna uneotan, beraz hau esan da, hemendik utziko dugu entzuleok goizeko 8:00 informazio gehiago hemen naiz irratian. Eskerrik asko guinen bestaldean izateagatik. Informazioaren aria. Naiz irratia. Eta goizero moduan albistegia amaituta, goizeko 7:00 pasatxo gaur garaketan ezek dakarten editoriala entzuteko unea iritsi zaigu. Gaurko editorialaren izenburua, Israelek ezin du bide diplomatikoa erraietik atera. Israelek ezin du bide diplomatikoa erraietatik atera. Ez da Donald Trump estatu batuetako presidenteak Iranen kontrako gerraren amaira iragartzen duen lehen aldia. Eta beraz, Washingtonen eta Teheranen arteko elkar ulertze memorandumaren iragarpena kontu handiz aztertu behar da. Izan ere, 24 ordu eskasetan sortutako literatura guztia gora bera ez dira ezagutzen estatuetako presidenteak igande iluntzean iragarritako aurre akordioaren 14 puntuak. Asiako herrialdeak goizaldean baino ez zuen baieztatu etxezuriko maizterraren urtebetea igaro ondoren. Informazio gehienen arabera, liskarrak amaitzen direnean, 60 egun jarri behar dituzte negoziatzen benetako bake akordio bat lortzeko. Persiar herrialdearen programa nuklearra eta haren kontrako zigorrak barne. Hala ere, arazoak lehenengo baldintzetatik hasten dira. Iranek atzo azpimarratu zuen ez dela bermerik gabeko akordiorik egongo Libanorentzat, eta Israelek ziurtatu zuen bere bizilagunaren kontrako gerrarekin jarraituko duela. Zedroen herrialdea da, berriz ere eskualdearen etorkizun hurbila jokatzen den lekua eta horre pilota beste behin ere Tel Aviven esku uzten du. Munduak aspalditik daki Israel eta ekialde hurbileko bakearen kontrako mehatxurik handiena dela. Bada garaia Washingtonek orain bere araizko arrokeria sionista jota behingoz bere gain ardezan bertako ardura. Gerteren zain nola nahi ere, liskarren amaiera Libanora ere iristeko eskakizuna aztertzen ari da. Eta alegin horretan Europako herrialdek askoz gehiago egin beharko lukete.
baina beherehalakoarekin batera gatazka konpontzeko bide diplomatikoa aldarrikatu behar da. Ez hausnarketa abstraktu gisa, baizik eta gertaera frogatu gisa. Irango programa nuklearra jada kontrolatzen ari ziren 2015ko negoziazio luze eta konplexuaren ondoren hainbat alderdik lortutako akordioari esker. Trumpek ahal bezain laster dinamitatu zuen eta aurtengo eraso militar zuhurtzagabekeriaren gutxieneko antzeko egoera bat urrundi besterik ez du egin. Iranek armatzeko zuen borondatea halabeharrez indartu da eta agian hori egiteko posizio hobean kokatu da. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta editoriala entzun ostean iritsi zaigu ere gure inguruko egunkarien azalei erreparatzeko unea eta etxetik hasiko gara egunero egiten dugun moduan. Garak gaur dakarren lerroburua, Iran eta Ameriketako Estatu Batuek Israel boikoteatzen saiatzen ari den bake akordioa iragarri dute. Argazkian Libanoko Nabatile hirian Israelek eragindako txikizioan bizilagunak ageri dira. Berrian titular nagusia Osakidetzako eta Osasunbideko medikuek greba mugagabera joko dute irailean. Argazkian Zubietako kartzela berrira egindako bisita instituzionala, Pradales, Fernando Grande Marlaska eta beste hainbat ageri dira pasillo batetik oinez. Jaurlaritzak eraldaketa aro bat hasi du Zubieta inauguratuta, hala dio. Deian, titular nagusia, EHUk selektibitateko bere kontrol sistema defendatu du kalifikazioen kritiken aurrean. Argazkian, Pradales Bilboko portuan ageri da atzean garabi erraldoi bat duela Arko Atlantikoko garabirik handiena, dio Deiak. Noticias de Gipuzkoak berriz, Gipuzkoako erekinen birgaitze obrak asko hazi dira teknikaririk gabe eta iruzurraren arriskuarekin da gaurko lerroburua. Argazkian, umeak ageri dira dantzan, txikien festa handia zizurkilen dio. Diario de Noticiasen suetenaren iragarpenaren ostean petroleoaren jaitsiera eta ekonomiarekin lotutako gaiak dira lehen albistea. Irudian Mikel Merino eta Dani Olmo ageri dira atzo Espainiako selekzioaren partidaren ostean. El Correok eta Diario Baskok ere partida ekarri dute irudian azalera. Eta El Correok, hamarnaka eskolak baino gehiagok, EHUk beste zuzenketa bat egitea eskatu dute Euskaran pauean izandako suspentsioengatik da lehen albistea, esan bezala irudian atzoko futbol partida da nagusi. Diario Baskok azkenik gaur lerroburu epaitegiak Errenteriako Bertso Eskolaren kasua artxibatu du salaketa faltagatik da. Irudian atzoko partida ekarri dute ere irudi nagusi moduan. Eta zu, ze pertsona mota zara? Lokartu aurretik irakurtzen duena, etxean zineaz gozatzen duena, lanera bidean edo kirola egiten istorioak entzuten dituena, Eliburutegiarekin hori guztia egin dezakezu. Nahi duzunean eta nahi duzun modura. Eliburutegia, Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Naiz irratia.
¿Qué opinen las modelos que cuelguen un comunicado o una rueda de prensa siquiera o una conferencia igual que arranque Miss Venezuela, que lea una nota escueta? Queremos saber qué piensan, qué les ronda en la cabeza. Son fantásticas y elegantes, muy convincentes. Posando como una loca, opinando como una loca. Pasa la vida, pasa la vida, pasa la vida, pa. Pasa la vida, pa. Pasa, pasa, pa. Larán, lararán, larán, larán, lararán, larán. Lararán, lararán, larán. Lararán, lararán, larán. ¿Qué relación tienes ahora con Brigitte? Muy buena, me regaló unas flores ayer. ¿Qué dirías si te pregunto por Valerie? Simpática, Julie magnética, y Ségolène. es fantástica y elegante, es brillante y divertidísima. Pasa la vida, pasa la vida, pasa la vida, pa. Pasa la vida, pa. Pasa, pasa, pa. Posando como una loca, opinando como una loca. Pasa la vida, pasa la vida, pasa, pasa, pa. Pasa la vida, pa. Pasa, pasa, pa. Informazioaren aria, naiz irratian. Zuleok eta dakizuen bezala eguneroko moduan goizeko 8 gutxi gaur apur bat beranduxeago, baina iritsi zaigu goizeko tertuliarekin hasteko unea eta horretarako nire ondoan du Tiker Gurrutxaga, egunon? Egunon. Eta Bilbotik ere badugu Zaloa Badiola eta Oinatz Aizpuru ere ditugu seinalearen bestaldean, egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Astearte animoekin hasteko intentzioarekin, ala printzipioz bai, ez? Esan Ala beharko. Ez dago esterik. Bai, bueno, gaur Senegalek pozik ematen digun. Atzo ia Kabo Berdak eman zigun poza. Bai. Gaur Senegalek pozik ematen digun. Ni esan ez jarraitzen gehiagi mundiala, esan futbola pixkat paso egiten dut, baina nik uste... Ni oso zalo. Nik uste atzo jendea gongo zela futbola ikusten bakarrik desiatzen Kabo Berderen... Ikusi dira Kabo Berdeko bandera batzuk, ez? Euskal Herrian zehar, bai. Ikusi dira. Ni atzo nengoen soziologikoki herria zenbat aldatu den ikusteko desiatzen. Golen bat egoten baldin bazen ikusteko erreakzioa. Egongo da, Bai, berdin duen nork egiten du, esan dut, gol bat gertatzen den unean, herriak nola erantzuten duen, nabaritu egiten da horako partidetal, eta hor aldaketa soziologikoa nora doan ere nabaritzen da urtez urte. Oiuak eta petardoak izango dira. Bueno, atzokoan golik ez genuen izan. Horregatik. Beraz. Bai, eta gaurkoan tamalez asimilazioak eraman da, ez dut. Bueno, gure herrian, da zuren, lekeition Senegaldarrak izango dira noski. Bai. Senegaldar komunidade saldua dago gainera. Horregatik, gaur egun handia hientzat. Arratsalde partean
zer ikusten den herrian, Iker. Ea. Ba, kirol gaiozari garela ez, uste dut Zaloa gaur ekarri duela prest gai bat kirolaren inguruan ere, ez okerrez banago, ez, Zaloa? Eta gainera pozten naiz gaur Iker gurekin izatea, Iker imaginatzen dute susmatzen duzula zeren inguruan arituko naizen. Arraunaren inguruan, Laister hasiko zaigu, temporada hasita dago, baina Liga Laister hasiko da, eta ez dakit Orion sumatu duzuen horrela tentsiorik edo azken egunotan Orio arraunketa taldeak egin dituen adierazpenen inguruan agian. Testu inguruan jartzeko norro beto oriotar bat baino. Handa presioa dago aspalditik, iaz egintzen eta gero, eta oso ondo gari garaialdeek jarri zuena. 2026an jabetu dira zer egiten ari ziren sikiera. Espainiar txapelketa irabazen zenetan, astintzen, bandera hori udaletxera atera zen azkenak urtetan. Eta iaz gainera, ez soilik traineriletako ere uste du zerbeza garagardo osokarekin batera izan zela, holako zerbait, eta horrela astindu zutela. Eta aurten, mezu bat zabaldu du herritar talde batek, esanaz, hori ez dela zilegi eta favorez ez egiteko ospakizunik. Baina hor egon da, horrek gero, Arraunketa elkarteak esan du, herritar talde horri kasu eginaz, ez dutela banderaren ospakizunik egingo. Ondo, esan edut, ondo, baina da ez du Arraunketa elkarteak bere kabuz erabakitzen hori. Hau da, presio batek existitu behar du, horrek horrela izateko. Gero jakineko nuke, hemen zalantza geratu zaizkit, zalantza geratu zait, batetik ea txarangak zer egingo zukeen, Arraunketa elkarteak aurrera egin izan balu ospakizuna deituta. Horretan parte hartu edo ez? Hori da. Udalak esan dut, normalen ireki egiten ditu ateak, udaletxeko ateak. Horre, badago kontrobertsia puntu bat, ze horre egon zen, ez da bai da bat. Zer egin behar du udaletxak egoera honen aurrean. Klubari kasu, herriari kasu. Edo alde bakarra. Baina herriaren zenbatekoa da baita ere benetan hori eskatzen duena. Herritar talde bat bada, baina zenbatekoa da. Gure herrian asimilazio gai hauekin dago. Nola ez da ospatuko! Bate baino gehiago hori ere esango zuen. Eta gero, jakineko nuke da, Galiziatik zetozenez, ja igandean osok berandu zen, eta ez dakit batek ere esango zuen. Eta hau ez da nire iritzia, kontuz hau da, balizko egoera bat gehiago. Berandu zen, gaueko 10:00 zegoen aurre ikusita ospakizuna, gaueko 10:00 ez egitea aitzakia baliatuz ez oten zitaken izan, horrelako zera ere egonda. Zalantzaren bat ere egonda. Begirat, zalantza horretatik netorren. Estatuko txapelketetan parte hartu eta zer egin behar da? Bandera horrekin ez dakit Orion gertatzen den, baina Lekeition behintzat, horrela, soziedade baten jartzen dira, irabazitako banderak, herriari erakusten, eta behira, justu kasu honetan, asteburu honetan eginda, aurtengo plantillaren aurkezpena, igandean egin zen, eta hor ere ohitura izaten da, momentura arte irabazitako banderak bertan izatea. Bidali dizuet, irrateko taldera, zer egin zen. Niri egan, hasieran grazia egin zidan, baina gero esan nuen, aukera oso nahi iruditzen zait. Hainbeste udalerritan egiten den bezala, balkoietan derrigor jarri behar da, eta kasu honetan, ez jakintasunetik, ez dakit banderak ez izatea ez aztintzeak edo, klubari zigorrik eragiten ote dion. Zigorrik, zuket diozu, irabazten denunean. Bai. Irabazten denunean uste dut hartu behar dutela sikiera. Baina gero herrian banderarekin zer egiten den? Ez, herriarekin edo. Nik esatu na, hau ekainaren 23an, 23-24an noiz esaten da zua. 24an, ez? 24an. Surtara bota ezkero. 23an, bezperan. Surtara bota ezkero, ez dizukete zer esango. Zurea da. Zuk nahi duzuna egin dezakezu zure bandera horrekin.
Bai, horiok ez, arrauntaldeak esaten zuenari tiraka, okerre ez banago, arrauntaldeak horiok esaten zuen, beraientzako bandera hori ez dela banderak berak errepresentatzen duena, baizik eta garaikurra. Eta kasu honetan, horregaitik esan dut, polita iruditzen zaidala, Lekeition isuntzakoek egin dutena, badelako garaikur bat, ez? Estatuko txapelketa irabazi dute, ez dakit bat teletakoak edo trainerietakoak emakumeek, eta garaikur bezala hor dago, baina errepresentatzen ez gaituen bandera bezala, batuta dago. Hemen dagoen eztabaida zabaldu dezakegu, ze gauza da, azken urteetan errege kopak irabazi dira, eta balkoitara atera dira, eta milaka pertsona joan dira. Horiek, ikustera, karo, zer da diferentzia? Ez da barkiela banderarik. Baina plakan, ederki asko agertzen da Espainiako ikurra, esan nahi dut, horro dago, eta ikurra bera da, eta erregeak emandako kopa da. Eta hor, ez du inork ez zalantzarik egin, udaletxetan harrerarik egin behar zaionik. Ez du inork zalantzarik. Gauza da, fokua jartzen da beti, bandera agertzen denean. Eta ez da bandera soilik. Bai, eta arraunean esatun dena hori egia da, Inork ez du sentitzen Espainiako txapelketa bat gehiago. Herrian beti izan da horrela. Gainera, horiok garai batean, eta hau kontra etorri zen gero, uste dut Kantabriarrak irabazten hasi zirenean aldatu zutela berriz ere, bandera horia ematen zuten. Hau da, horiok baitu hainbat eta hainbat Espainiako txapelketa irabazita, bandera horia. Hau da, aldatu egin zuten. Ze horiok, esan, bandera Espainiara ez dugu nahi. Eta orduan aldatu egin zuen, federazioak aldatu egin zuen. Gero ja Kantabriarrak irabazten hasi zirenean berriz ere, Espainiar bandera ematera pasa ziren, logikak hori agintzen du berez, ez? Bandera beti izaten delako normalean, herriko kolorekin edo dagoen tokikoekin lotuta. Lekeition ez dakit, herriko koloreak ematen dituzten. Ikurrin alde batetik, bai? Bai, zuria ematen da. Ez dut esango ze bandera den Lekeitiokoak aso zaloaren min pixkat emango diota. Zergaitik? Ez dakizu ze bandera lehiatzen den Lekeition? Kompetentziakoa. Ez, Euskadikoaz aparte, Euskadiko txapelketaz aparte kompetentziako bandera banatzen da. Aber, garatuen naiz harrapatzen ari. Sartu TKE ligako egutegian eta ikusiko duzu. Ez dut esan nahi, ze kompetentzia den, Lekeitiarrak ez duzte batik orain pixka dela itxusi. Aber. Ez dut harrapatzen zertaz ari zaren. Aber, TK zer? TKE liga. Euskolabel liga gaur egun. Euskolabel, bai. Horzuk egutegira sartze baldin bazara ikusiko duzu Lekeitioko bandera nork ematen duen. Vale. Vale, bai. Horregatik ez, karo, bestea zuk parte polita ez, Euskadiko txapelketa egiten dela, bestea ere egiten da. Eta Lander hor da bilaka. Eta ez dut topatzen egia esan. Ez duzu topatu? Ez. El correo. Hori da. El correo bandera izaten da. Beira, pasaden urtean, honekin anekdota, pasaden urtean gertatu zitzaion, gu normalean familian joaten gara, itxasore irtetzen gara, estropadak ikustera. Salva kapitainaren gidaritzapean? Koldo Badiola patroiaren gidaritzapean. Hori dugu, konpartitzen du horrela itxasontzi txikitxo bat, eta normalan irtetzen gara familian ikustera itxasotik estropadak. Eta pasaden urtean irtetzekoak ginen, eta etorritzen ostras, gelditu naiz kazetari batzuekin beraiek eramango ditu dalakoan, da niri hor bombilla piztu zitzaidan nortzuk. Ez baina ze da bide. Tartean el correo. Orduan martxa. Ez ziren argazkilariak? Argazkilaria, bai. Hau da, zure osaba izan zen argazkilaria arduratu zena. Nik bizitzan izan dudan kazetari bezala esperientziarik txarrenetakoa. Nola? Herrian estropadetan argazkiak egitea. Sekulako itxasaldia sartu zen, eta baina 2 egunetan mareatuta egon nintzen gero. Bai. Egin nituen pauta guztiak egin nituen, bete nituen, hau da, bazkaltzeko marmitakoa, hau da, zerbait gazia eta potentea, biodramina, pol, ez zuen ezerk funtzionatzen.
Koktel potentea hori, Iker, marmitakoa eta gero biodramina. Igual marmitakoa ez da honen. Gogoratzen du gainera, garai hartaran, ez ginen, karo, ni ez dagoen hemen, eta Gorka Rubio zela nirekin itxasontzi hartan, ez da egit bera gogoratuko den, baina biok, benetan, beldurtuta egon ginela, ze, karo, gure zen txipironera bat, eta itxaso olatuen artean galdu egiten ginen, bot egiten zuen olatuak txipironera, eta patroia edo, bueno, ontziak egiten zuela, lasai, ondo goaz da Gorka, lasai, me kago en dira. Eta marabilat izan zen, bueno, jendea botaka ikustea autoritateen ontzitik, eta, bueno, show desenteko izan zen. Ura, bai. Gorkak esan zuen ondo goaz, baina ondo heldu da joango zen ziurrenik, ez? Larri, benetan larri joan ginela, benetan, diot horretik diot, esperientziko gorrena, kaso, ura izan zen, fizikoki. Urrengoan lehorretik egin beharko eta gainera horrela disimulatu ageratzen da. Bai, baina kanpoko balizako argazkiak ezin atera. Claro, eta kanpoko balizako argazkiak oso politak izaten dira. Behar dira argazki horiek azkenean. Espektakuloa dira, benetan argazki horiek egitea gozada bada. Hori bai. Baina, horra izaten da. Bueno, arrauna alde batera utzi beharko dugu, hori bai, gai aski interesgarria, aski eztabaidagarria ere, nik uste dut pixka bat, ez duk dugu ere parra egiteko unea. Bueno, izango dugu da guztia. Zanak deskubritu ere, bere herrian nork ematen duen. Hemen galdera da, zergatik Martutenek badu traineru bat eta Antiguok ez? Antiguon ez dakigu arraun egiten. Oihartzunek bazuen eta Antiguok ez? Ni nahi zazo itxasoko ez dakit, ni Antiguotarra izan da, ezin dut guztien gatik itzegin, baina... Baina hau da kuriosoa da, zuek itxasoa baduzu, Bai. Ondarreta, Antiguo Kondartza da, ez Donostiakoa. Eta zergatik ez du traineru? Araba. Ez dakit, begira, gian proposatu beharko dut auzotik, norra animatzen den, ez dakit, tabernan ibiltzen garela, gian jendean nahiago bulerrean egon zu bezala Iker ere, bestela ez dakit mareatuko dire, baina arraunalde batera utzita, gaurkoan ere, iritsi zaigu ordua ez, 5 minutu 8 izateko faltan, beste gero dakit bronka iriko zaitela Iker, abestiari bamarko diogu, paso. Etzen herrietarik egongo gaur gainera, giro alaian gaude eta bapatean hola pixka lasaitu egingo gara, akaso informatiboetara begira ondo etorreko da. Bueno, atzo esaten nuen, herri txikietan musikari handiak sortzen ari direla Gipuzkoan, Euskal Herrian, Gipuzkoaren kasua delako Lizartzarra bera, garazi ez nahola, orain arte besteentzat aritu da musikan, bueno, bai lanean eta bai sortzen eta horrelakoak eta bere bide propioari ere ekin dio. Batez ere ezagun egingo da Janus Lester edo Izarorekin, teklista moduan aritzen delako eta, bueno, teklista eta besten. Eta oraintxe, bere lehendabiziko debuteko kanta plazaratu du, badakigu diskoa irailean ekarreko duela, Victoria Eugenia Club aretoan izango da aurkezpen kontzertua ere, eta ez dakit bere tartan dauden, baina altzak dardarka izena du, dena juntu kantu honek. Iruditu zait korista moduan Janus Lester eta Izaro daudela. Iruditu zait, baina, karo, prentxo barren ez dute zer irakurri. Ea zuer zer diozuen. Alto
Bueno, horrentzuten direnak, zer diozue? Nik gehiago entzun barko nuke. Daukazu etxeko lana. Prentsa horreko irakurri ere. Ez du zer jartzen? Ateratzen duten eta horren teratu. Ez, aterata dago, ez du zer jartzen. Sorpresa. Horregatik diot. Bueno, 8 izateko minututxo bat falta, eskerrik asko Iker kantuak hartzagatik, eta eskerrik asko ere, oinaz eta zaloa, hor izatagatik. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8 ditugu egunon Euskal Herria, zer modu zaudete ongi etorri egunero bezala informazioaren ariaren lehen ediziora. Ekainak 16 ditu gaur eta asteartea da. Eta politika kontuak hasteko Espainiar estatuaren egoerari buruzko irakurketa plazaratu baitu EH Bilduren Hego Euskal Herriko mahai politikoak. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Egoi eta egunon entzuleok azaleratu diren ustezko ustelkeria kasuak ezin direla gutxietzi eta erantzun irmoa behar dutela uste du. Hala eta guztiz ere testuingurua aintzat hartu eta ezin dela ahaztu arlo ezberdinetatik bultzatu diren operazioek ez dutela ustelkeriarekin amaitzeko asmorik, baizik eta gehienengo aurrerakoi eta plurinazionala bultzatzen ari den aldaketa demokratikoa geldiaraztea dela sakonetako asmoa. Gai honetaz eta beste ematetaz hitz egiteko interlokutorerik onena izango dugu gaur 9:05 aurrera Arnaldo Otegi izango baitugu. Aipatzea baita ere Telesforo, Monzon Elabek eta EHUko parte hartu ikerketa taldeak elkarlanean 8. naziometro atera dutela. Erabakitze eskubidearen aldeko jarrera ere aurreko naziometroetan atera da eta oraingoan beste eta baino altuagoa da ondorioa. Adostutako erreferendum legal baten aldekotasuna 66%koa da eta horren aurka dago 13%, inoiz baino gutxiago. Bestalde zuzenean independentziaren aldarria 23% arte jaitsi da eta kontrakotasuna 46%ra igo. Arkaitz Fullaondo, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa taldeko kidea da. Euskal Estatuari buruz galdetzen denean, plantatzen den testuingurua da, egongo balitz, erreferendum bat onartua eta legala. Ikusten dena da, nabarmen. Poliziekiko sentsazioaz galdetu da, udaltzaingoa, ertzaintza, foruzaingoa, jendarmeria, polizia eta guardia zibila. Zoroar, konfidantza mugatua eta kritikoa bada ere, ertzaintza eta foru polizia dira 43%arentzat, konfidantza gehien ematen dutenak udaltzaingoa 26%. Eta herritarrek suspentso argia eman diete lakoak bultzatutako etxebizitza politikei. Soilik 8%ak uste dute egokiak direla Denis Itxasoren sailak herritarren kezka sozial nagusiaren aurka borrokatzeko hartutako neurriak. Bada hauek soziometroaren azken datuetako batzuk ditugu. Eta Santurtziko Superpost Panamax Kaiko garabi berriaren inaugurazioan Imanol Pradales, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak Bilboko zein Pasaiko portuak kudeatzeko gaitasun handiago aldarrikatu du arintasuna irabazteko eta haien garapena indartze aldera. Eta erabakigarriak izango dira ere, etorkizuna irabazi nahi baldin badugu, testuinguru geopolitiko gero eta nasiagoan. Geratu zaitezte bestalde datu honekin, Bizkaiko eta Gipuzkoako basurako flotaren 80% amaitu baitu antxoaren kanpaina. Urte oso positiboarekin esan behar, pentsa 8.000 kilotik gora errapatuta, orain iparraldeko 8.000 tonatik, ongi esango dugu, orain iparraldeko hegaluzearen kosterara abiatu dira. Aitzitik itxasetxeak deitoratu du berdelaren kanpainan lortutako emaitzak oso kezkagarriak izan direla. Nazioartean 60 eguneko negoziazio tarteari bide emango dion bake akordiaren sinadura datorren ostiralean Genevan sinatuko dela baieztatu dute azken orduetan Estatu Batuek eta Iranek. Hortik aurrera zaloa edukiez bi aldek egiten duten irakurketan
zeharo ezberdinak dira biek garaipenaren bandera astindu baitute. Hala da bai, astelen goizean akordioa baieztatu eta gutxira dron bidezko eraso baten auto bateko gidari hil zuen Israelgo armadak Kafar Tevnit herrian Libanoko hegoaldean. שהיה חוליה מרכזית בציר הרשת. Akordioa indarrean sartu aurretik ere urratu egin du Benjamin Netanyahuk. Israelgo lehen ministroak esan duenez, gerra ez da amaitu beraientzako eta Israelgo segurtasuna bermatzeko okupatu dituzten lurraldeetan behar beste denbora egongo direla ziurtatu du. Lurralde guzti hauen anexioari ateak zabalduz. Mezu hori Ameriketako Estatu Batuen ustezko aliatu hori bideratu dio Netanyahuk. Eta G7aren goi bileraren harira izandako istiluengatik 28 lagun atxilotu dituzte da. Protestak Iran eta Ukrainiako gerrak eta egoera geopolitiko desegonkor baten testuinguruan heldu dira Genebako kaleetan manifestarien eta segurtasun indarren arteko liskarrak eraginez. Eta kiroletan gaur parabens au pobo de Cabo Verde esango dugu, zorionak Cabo Verdeko herriari. Espainiak debut egin baitzuen atzo munduko txapelketan kartak erakusteko hasierako partidan eta Cabo Verdek esango dio aurre egin diola zelaian utxean amaitu baita partidua. Aurretik bolikostak 1-0 irabazi dio Ekuadorri, Suediak 5-1 Tunisiari, Saudi Arabiak bana berdindu du Uruguayekin eta Iranek 2 Zelanda Berriarekin. Frantzia Senegal izango da eguneko beste partidua. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 8:05 minutu goazen informazio praktikoarekin, lehenik eta behin errepideak nola ditugu Zaloa? Badirudi ezagoela, aparteko arazorik errepidetan. Jarrai dezatela eguraldiaren berri Ikeri Barluzea Muruak. Giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean hori bai, Kantauri Arrisuri aldean hodei baxu batzuk agertuko dira, alare goizean zehar desagertzera egingo dute eta lurralde osoan zeru oskarbia eta giro eguzkitsua nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira barnealdean eta Araba eta Nafarroa hegoaldeko txoko batzuetan ekaitzen bat edo beste lertuko da, naiz eta orokorran ez den ekaitza handirik izaterik espero. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bereziki lurraldearen hego isurian eta Nafarroa erdi eta hegoan ziertzoak edo bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, 16 eta 20 gradu bitartean errendituz. Maksimoak aldiz, Kantauri Arrisuri aldean pixka bat bera ingo dute, ego isuri aldean aldiz antzeko mantenduko dira. Ipar partean maksimoak 20 eta 28 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isuri aldean aldiz 29 eta 30 gradu bitartean temperatura maksimoetan freskoenak. Kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. 8:06 minutu, gaur Joar Aizpura dugu teknikan, ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria. Eta jo dezagun beste behin ere Ekialde Hurbilera 60 eguneko negoziazio tarteari bide emango dion bake akordiaren sinadura. Datorren ostiralean Genevan egingo dela baieztatu dute azken orduetan Estatu Batuek eta Iranek. Hortik aurrera entzuleok, edukiez bi aldek egiten duten irakurketan, ezberdintasun handiak topatzen ditugu, biek garaipenaren bandera astindu baitute. Akordioaren puntu guztiak barne hartzen dituen dokumentua ez da publiko egingo ekainaren 19 arte, baina bi herrialdetako hedabidetatik heldu diren filtrazioek errealitate oso ezberdinak erakusten dituzte. بر اساس بی‌اعتمادی میگذاریم، بر اساس بدعهدی‌های گذشته و تجربیاتی که داریم میگذاریم. در این حال سعی می‌کنیم که هر چقدر میتونیم برای کشور Zuhurtzia puntua Irango gobernuak berak jarri du berriz ere, Irango telebista publikoan emandako adierazpenetan azaldu baitu Irango Atzerri Ministerioko bozeramaileak konfidantza faltan oinarritu dela euren negoziazioa. Gogora ekarriz, azken bi negoziazio erronden erdian Israel eta Ameriketako Estatu Batuen alde bakarreko erasoak pairatu zituztela. Ziur asko konfiantza falta horren ondorio dira bi aldeek testuari buruz agertutako ezberdintasun sakonak. Epeak erabat argitu ez diren arren, Iranek Hormuzko itsasarteari eta Ameriketako Estatu Batuak lehenaren itsasontziei ezarritako blokeoa altxatu egingo da. Hala ere, minak kentzeko operazioak burutu arte, denbora beharko da trafiko normala berreskuratzeko. Frantziako Estatuak eta Britainia Handiak mina horiek kentzen lagunduko dutela irakarri dute. Bain zuzen ere, Hormuzen etorkizunen talka egiten dute bi aldeek. Iranek dio tasa batzuk kobratuko dituela bertan, segurtasun eta ingurumen zerbitzuengatik, eta Washingtonek ukatu egin
agindu hori. Iranek ziurtatu du alaber, Washingtonek nazioarteko banketxeetan blokeatutako 12.000 milioi dolar berreskuratuko dituela programa nuklearrari buruzko elkarrizketak hasi aurretik, eta 60 egun pasa beste, 12.000 milioi, 24.000 milioi. Iranek ere ziurtatzen du Ameriketako Estatu Batuak eta Israelek alde bakarrez hasitako gerraren kalte ordainak jasoko dituela Irango Mer Arbiste agentziaren arabera 300.000 milioi dolar lirateke. What we have said is, again, that if the Iranians are behaving like a normal country, and if they make their country investable, then the Gulf Arab states are going to... NBC telebista kateari emandako adierazpenetan, J.D. Vance Ameriketako Estatu Batuetako presidente ordeak esan du, Ameriketako Estatu Batuak ez ziola Iranik kalte ordainik ordainduko, baizik eta jarrera egokia badutela, eta euren herrialdean inbertsioari ateak zabaltzen badizkiete, eskualdeko bizilagunak prest leudekela ekarpenak egiteko, alegia kalte ordainak Pertsiar golkoko monarkia absolutistek ordainduko luketela iradoko idu Vancek. Iranek eta Estatu Batuek sinatutako bake akordionen ahulgune nagusi izaten jarraitzen du Libanok. Israelgo armadak berretsi du beraientzako gerra ez dela amaitu, eta iparraldeko bizilaguna erasotzen jarraitzeko aukerari ez diotela uko egingo Hezbollah suntsitu arte. Teheranek eta Washingtonek argi utzi dute adostu duten bake akordioak fronte guztiei eragiten diela, Libanori ere. Astelen goizean, akordioa baieztatu eta gutxira, drone bidezko eraso batean auto bateko gidaria hil zuen Israelgo armadak Fartebnit herrian, Libanoko hegoaldean. Bere burua defendatzeko duen eskubidearen mantra errepikatu du gobernu sionistak, baina Nazio Batuen erakundeak Libanon duen bake misioaren arabera, akordio iragarri osteko lehen orduetan Israelek 130 jaurtigai baino gehiago bota zituen Israeldik Libanorantz bakar bat ere ez Hezbollak. Israelgo defentsa ministerioak berretsi du Libanon, Sirian, Gazan eta eskualdean okupatzen dituzten gainontzeko posizioetatik ez direla erretiratuko. שהיה חוליה מרכזית בציר הרשת. ואני רוצה להעביר. אנחנו נשאר ברצועות הביטחון. Akordio indarrean sarta aurretik ere, urratu egin du Benjamin Netanyahuk beste behin ere, Israelgo lehen ministroak esan duenez gerra ez da amaitu beraientzako, eta Israelgo segurtasuna bermatzeko okupatu dituzten lurraldetan behar beste denbora egongo direla ziurtatu du lurralde guzti hauen anexioari ateak zabalduz. Mezua, Estatu Batuei, ustezko aliatuari bideratu dio Netanyahuk. Esan behar, gobernutik adierazpen gehiago egin dituztela. ועל מדינת ישראל. אנחנו חייבים. Zentzu honetan, Itamar Ben-Bir, Segurtasun Nazionaleko ministroak bere gobernua deitu du Estatu Batuei aurre egitera eta Libano hegoaldean etxeak eraisten eta libanoarrak kanporatzen jarraitzera. מדינת ישראל ניצחה בקרב, נתניהו הפסיד את המלחמה. Baina reakzio deigarriena Estatu Sionistan Yair Lapid oposizioko lider ustez moderatuarena izan da. Honek ere akordioaren aurka egin du eta Netanyahu egin du guztiaren errudun. Israelek bataila irabazi bai, baina lehen ministroak gerra galduarazi diela salatuz. Eta nola dago egoera horrentxe bertan hain ospetsu bilakatu den itsasartean? Hormuz, irekita ere, gerraren aurretik zegoen gas eta petrolio horniketa ez dela itzuliko dirudizaloa. Iran eta Ameriketako Estatu Batuek ostiralean Suitzan sinatuko duten akordioari buruz publiko egin denaren arabera eta asko laburbilduz, Ameriketako Estatu Batuek Irango portuen blokeoa amaituko dute. Iranek itsasontziak Hormuzko itsasartetik igarotzea baimenduko du 60 eguneko epean eta negoziazio nuklearrak geroko utziko dira, baita Teheranek bere esku dituen uranio aberastuaren erreserben inguruko kontuak ere. Adostutakoa etorkizuneko negoziazioak zuzentzeko marko bat da, ez bake akordioa, ez da gerraren behin betiko akabera ere. Ambiguotasun eta kontraesan guztien erdian zalantzarako bi pisusko arrazoi daude. Irango agintarien mesfidantza eta jarrera isila akordioa hainbat baldintza eta betearazteren mende jarriez, eta bestea Tel Aviven kontrakotasun agerikoa. Harentzat ez dago Iranen kontrako garaipen erabakigarririk, baizik eta metastasik berriak ekarriko dituen akordio txar bat besterik ez. Petrolearen merkatariei, ontzi enpresei eta seguru etxei, etzaia hainbeste inporta aspaldikoak eta muinekoak diren arazoak konpondu diren ala
ala ez. Gerrak Hormuzko igarobidea itxita, eskualdea zarago, energiaren merkatu globala, itsas garraioa eta hornikutza kanteak kolpatu ditu, uste baino gogorrago. Eta analista denek bat datoz, Hormuzko itsasartzea orain irekiko balitzeren, gerraurreko petrolio eta gas horniketa mailara bueltatzea urruti geratuko da. Akordioa iragarri ostean, Irango agintariak argi mintzatu ziren. Omanekin batera, Hormuzen gaineko subiranotasuna ezarriko dute, agintaritza bat, kontrol bat, eta ordainlekurik ezarriko ez dutan arren, ordainsari bat kobratuko du emandako zerbitzuen truke. Informazioaren aria. Eta Libanotik hegoalderantz egingo dugu, berri handia iragarri baitute Ramalatik. Palestinako autoritateko presidente Mahmoud Abbasek dekretu bidez hauteskunde presidentzialak deitu baititu 2027aren hasierarako eta hauteskunde legegileak aurtengo azarorako. WAF albiste agentziak eman du horren berri eta momentuz ez da baieztatu Abbas berriz ere aurkeztuko ote den. Pentsa 80 urte dituela dagoeneko Mahmoud Abbasek eta 2005ean egin zirela azken hauteskunde presidentzialak. 4 urtetarako aukeratu zuten izatez 2009an amaitzen zen haren agintaldia, baina etzen izan, luzatu zen barne liskarraka etarteko eta gero Israelek abiatutako ofentsiba guztien ondorioz. Bada azarorako hauteskunde legegileak antolatzeko prest dagoela esan du orain Palestinar agintaritza nazionaleko buruak eta badirudi hauteskunde horietan gainerako fakzioek parte hartzeko aukera luketela, baita ere diasporan daudenak. 2006ko azken hauteskunde legegiletan Hamasek Al-Fatah gainditu zuen nabarmen, Abbasen alderdia da Al-Fatah. Ordura arte Fatak agintzen zuen Palestinarren politikan. Horren ondorio moduan, Palestinako batzorde legegilea, Palestinako autoritateren parlamentua ez da 2007az elkartu eta baita ere gogora ekartzea Gazan 2006tik teorian behintzat agintean dagoena Hamas mugimendu islamikoa dela. Eta elkartasunari kolpe berri bat Palestine Action ekintzaile taldea terroristatzat jotzea legezkoa dela ebatzi baitu Erresuma Batuko apelazio auzitegiak. The Divisional Court proceeded on the basis of a misinterpretation of the prescription. Sukar magistratuak epaian nabarmendu duenez ondorioztatu dute talde hori legezkanpoko uzteak oreka bidezko bat eragiten duela. Auzitegi nagusiak ebatzi zuen ordea, egindako ekintzak ezin zirela terroristatzat jo. Gobernuak iazko uztailean debekatu zuen Palestine Action boikot ekintza batzuk egotzi zizkion, baita esparru militarreko Israelgo enpresa baten egoitzan indarrez sartzea ere. Ekintza hori dela eta 6 ekintzailek urtebete baino gehiago pasatu zuten behin-behinean espetxean otsailean absolbitu egin zituen auzitegi batek. Litekeena da Palestine Actionek auzitegi gorenera eramate auzia. Zortak eta 17 minutu, gurera bueltatuz politika kontuak. Espainiar estatuaren egoerari buruzko irakurketa plazaratu baitu azken orduetan EH Bilduren Euskal Herriko mai politikoak. Azaleratu diren ustezko ustelkeria kasuak ezin direla gutxietsi, eta erantzun irmoa behar dutela uste du. Hala eta guztiz ere, testuingurua aintzat hartu, eta ezin dela ahaztu arlo ezberdinetatik bultzatu diren operazioek ez dutela ustelkeriarekin amaitzeko asmorik ekarri dute gogora, baizik eta gehiengo aurrerakoi eta plurinazionala bultzatzen ari den aldaketa demokratikoa geldiaraztea dela sakoneko asmoazaloa. Espainiar estatuan martxan den ofentsiba judizial eta polizialak erabat baldintzatu du eztabaida politikoa. Euskal Herria Bilduren mai politikoak uste du ustelkeriarekin amaitu baino. Azken urteetan estatua demokratizatzeko zabaldudan lehioa isteko asmoa dagoela, ala PSOE estatu itunera itzularazi eta bipartidismoarekin erregimenaren egonkortasuna lortu nahi da Euskal Herria Bilduren ustez. Bere militantziari igorritako irakurketa EH Bilduk uste du bere egitekoa une honetan autoritarismoari aurregin, eredugarritasun politikoa sendotu eta Euskal Herriaren burujabetzan aurrera egitea eta eraldaketa sozial eta demokratikoa sustatzea dela. 78ko erregimenaren krisia hamarkada sakondu da
EH Bilduk dioenez, eta 3 fenomeno aipatu ditu. Podemosen agertzea, Kataluniako independentzia prozesua, eta Euskal Herriko ziklo politiko berria. Azken honek, ezker subiranotasuna aztea ekarri du, kongresuan beste gehiengo batzuk sortu dira, eta PSOEk gehien bat bere taktiken arabera jokatu du, ez baitu estaturik gabeko nazioen aitortza egin. Estatuko demokratizazioan apostua egiteko momentuan, estatuko boteren alarmak piztu dira. Aukera politiko hori isteko asmoz, ofentsiba judizial politikoak makina guztiak jarri ditu martxan, erregimenaren berme nagusi bihurtu dira Guardia Zibila eta estatuko aparatuak. Bestetik, ustelkeriari aurre egiteko neurri guztiak eskatu ditu, bezerokeria eta gardentasun ezak politika bera usteldu duela zerbitzu publikoa bera dio EH Bilduk. Aldaketa estrukturalak nahi ditu zentzu horretan. Egoera honetan, Estatu Espainiarreko krisiak ezin du Euskal Agenda ordezkatu EH Bilduren ustez. Egoera honek erakusten du Euskal Herriak bere bide propioa segitu behar duela, subirautza eta gehiengo soziala sortzen jarraitu behar dela gehitu du. Eta tokikotasunera etorrita, osasun zerbitzu gehiago, edo gutxiago Tolosan. Horixe izan da EH Bilduren eta Lakuaren arteko talka parlamentarioa astelehen honetan. Batak gutxiago egongo direla uhartarazen baitu. Besteak berriz, gehiago izango direla ziurtatu Tolosaldean arreta publiko indartuko duen ustezko ospitale berrian. Sailburuak Lakuako gobernuak martxoan onartutako Tolosako ospitale publikoaren plan funtzionala aurkeztu du astelehen honetan Gasteizko legebiltzarreko osasun batzordean alderdi subiranistak hala eskatuta. Baina plan funtzionala jaso genuenean zur eta lur geratu ginen. Ez da ospitale bat, ez da bereizmen handiko zentro bat. Baizik eta Donostialdeko azpiegitura satelite bat da. Dokumentuan jasotzen duzuen bezala, definiziorik ez duen azpiegitura bat da. Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak kritikatu du Tolosaldea esiak orain baino zerbitzu gutxiago eskainiko dituela osasun sailak egindako planteamenduaren arabera. Gutxiago eskainiko dira, hainbat zerbitzu desagertzen dira, murrizten dira, eta horrela guk ikusten dugu nekez hobetu daitekela zerbitzua. Eta jakineko genuke zergaitik egiten duzuen planteamendu hau. Ikusita Donostialdeko esia nola dagoen, zelako itxaron zerrendak dituen, beste 60.000 pertsona gehiago hartatzeak zerrekarriko du, hori aztertu duzuen? Bestalde, Alberto Martínez osasun sailburuak Jaurlaritzak Tolosaldearekin duen konpromiso irmoa adierazi du eta azpiegitura hori herritarren aldarrikapen historiko bati emandako erantzun argia dela nabarmendu. Eta medikoen greba batzordeak iragarri duenez, irailetik aurrera lanuzteak mugagabeak izango dira Espainiar estatuan. Modu honetan, osasun ministerioan eta autonomia erkidegoetako sailetan presioa areagotu nahi dute. Goizeko 8:21 minutu. Informazioaren aria. Ibaiaginak euskal presoari harrera egiteko ekitaldian parte hartzea egotzita, martxan den auzian, fiskaltzak 2 urte eta 2 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorrak eskatu ditu akusatuentzat. Defentsak berriz, absoluzia, Onatzaizpuru. 2022ko martxoaren 13an 20 urtez espetxean egon ondoren, Berangoko frontoian ongietorria egiteaz akusaturiko 16 lagunen kontrako eskariak egin ditu Espainiako Entzutegi Nazionalean Jose Perals fiskalak. 2 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorreskariak egin ditu, 5.100 euroko isun eskaerak eta 15 urteko inhabilitazioa. Fiskaltza eta Dignidad y Justizia elkarte ultrek terrorismoa goratzea frogatu dela uste dute eta haien kontrako zigorrak eskatu. Guardia Zibilek auziaren hasieran aipatu moduan, Peralsek gehitu du jardun eta tinko erakundek antolatu zituztela Ezker Abertzalearen eta EPPKaren hildo ofizialetik ateratakoak, borroka armatuaren itzulera eskatzen dutela gehitu du gainera. Poliziak aitortu zuten, ekitaldia egin zen frontoira ez zirela sartu, baina hala ere ongi etorriko aspektu guztiak egin zirela eta goratu zela. Akusatutako 11 ez dute deklaratu eta beste 5 ukatu egin dute terrorismoa goratzeko asmorik egontzenik. Haietako batek aitortu du frontoia erabiltzeko eskari egin zuela udalean, baina esan du Berangoko herri mugimenduaren izenean egin zuela eta ekitaldia Aginagaren lagunek antolatu zutela. Defentsako abokatuek ekitaldi pribatu izan zela eta ez publiko azpimarratu dute. Akusatutako beste bik haien
Azken hitza baliatu dituzte tinko erakundeko militante gisa parte hartu zutela esan eta euren eskubide zibil eta politikoak aldarrikatzeko. Tinkoren asmoa ez dela borroka armatua itzultzea gezurtatu dute, disidentea bai, baina prozesu judizial eta kriminalizatzaileen disidentea direla, epaitegeren disidenteak esan dute. Ese acto ni este juicio tenga que ver con el enaltecimiento del terrorismo, ¿no? Sino con la presión nacional y social que sufre Euskal Herria. Ibai es parte de esa nación, de Euskal Herria, que lleva siglos sufriendo la opresión nacional y social por parte de los estados español y francés. Bien, la pregunta que le han formulado... Sí, pero estoy respondiendo a la pregunta. No está contestando. Sí, porque... Bien, le voy a interrumpir porque no es necesario que nos dé el discurso político en este acto, ¿de acuerdo? Pero es que este juicio es político. A las preguntas que se le formulen... Defentsa guztian absoluzio eskatu du eta zigortzen baituzte kontuan har dezala epaimaila gauzia hasi aurretik prozeduran eman diren atzerapen eta irregulartasun guztiak. Eta datu interesgarriak gaur aipatzek ere Telesforo, Monzon, Elabek eta EHUko parte hartu ikerketa taldeak elkarlanean 8. naziometroa atera baitute. Oro har, Euskal Herritarrak euren hiri eta herrietan seguru sentitzen direla diote. Eta ertzaintza eta udaltzaingoa dira, segurtasun gorputz gisa, ertzaintza ez foruzengoa esanek genuen barkatu hobekien baloratuenak. Izan ere, udaltzainak omen dira, itxurarik txarrena daukatenak herritarren aurrean. Ale ditzagun datuak, naziometroak Euskal Herriko 7 lurraldeak hartzen ditu kontuan, eta hala lurralde guztietako 1.946 laguni egin dizkiete elkarrezetak, segurtasuna edota poliziaren inguruan galdetu dute estreinakoz, edota gardentasun ezin kontrol publikoaz. Telesforo Monzoneko zuzendari exekutibo Malen Dominguezek esan duenez, herritarren 80%ak leku seguruan bizi dela uste du, edota 7 lurraldetako herritarren 40% baino gehiago Euskal Estatua sortzaren alde daude, 70% berriz, erabakitzeko eskubidea defendatzen dute. Erabakitze eskubidearen aldeko jarrera ere aurreko naziometretan atera da, eta oraingoan bestetan baino altuagoa dela esan dezakegu. Adosotako erreferendum legal baten aldekotasuna 76%koa baita, eta horren aurka dago soilik 13%, inoiz baino gutxiago naziometroan. Bestalde, zuzenean independentziaren aldarria 23%ra jaitsi da, eta kontrakotasuna 46%ra igo. Arkaitz Fullaondo, EHUko parte hartu ikerketa taldeko kidea da. Euskal Estatuari buruz galdetzen denean, plantatzen den testu ingurua da, egongo balitz, erreferendum bat onartua eta legala. Ikusten dena da, nabarmen igotzen dela Euskal Estatuaren aldeko jarrera. Independentzia bai edo ez oso baldintzatuta dagoela, gatazko politikoaren ondorioengatik. Eta poliziekiko sentsazioz ere galdetu da udaltzaingoa, ertzaintza, foruzaingoa, jendarmeria, polizia eta guardia zibila. Oro har, konfiantza mugatua eta kritikoa bada ere ertzaintza eta foru polizia ditugu 40%rentzat konfiantza gehien ematen dutenak. Udaltzaingoa berriz, beko postuan geretzen zaigu soilik 26%rekin. Poliziaren inguruko materialen inguruan hause esan du Asier Etxenikek. Adostasun maila altuena jaso dutenak, polizia agenteek identifikazio zenbakia agerian eramatea, gorputz kamerak eramatea, eta adostasun txikiena poliziak arma luzeak edo poliziak gomasko edo foam balak erabiltzea jendetza kontrolatzeko. Horiek naziometrorenak, baina soziometroaren atal berri bat ere jaso genuen atzo eta herritarrek suspentso argia eman diete lakoak bultzatutako etxebizitza politikei. Soilik, 8% uste dute egokiak direla Denis Itxasoren sailak herritarren kezka sozial nagusiaren aurka borrokatzeko hartutako neurriak Itxasoleon. 29 erdipurdikotzat jotzen ditu eta 62 txartzat. Hala jasotzen du lakoako azken soziometroak etxebizitza gizarte kezka nagusitzat hartzen duenak. Inkestatuen 60 aipatu dute aurreko inkestan baino 3 puntu gehiago alegia. Bigarren kezka lan merkatuarekin lotuta dago 40%arekin eta hirugarrena osasuna eta osakidetzarekin 24%. Ildo horretan adierazi behar da inkestatuen 29 osasun saila suspenditu duela. 25 uste du Alberto Martínez sailburuaren kudeaketa ona dela eta 24 erdipurdikoa. Datuak antzekoak dira justizia sailari dagokionez, 29 Maria Jesus San Joseren kudeaketa suspenditu dute. Oso bestelakoa da kultura eta turismo sailen balorazioa. 175 uste du lehenengoaren kudeaketa ona dela eta 162 bigarrenarena. Euskara ingurumen, berdintasun, mugikortasun eta azpiegitura eta zientzia, unibertsitate eta berrikuntza arloek ere nota onarekin gainditu dute. Aipatu
aipatu behar da arazo pertsonalak gizarte arazoekin bat datozela, herritarrek ekonomiarekin, etxebizitzarekin eta osasunarekin lotutako arazoak nabarmentzen baitituzte. Informazioaren aria. Zazpiak eta 8:28 minutu beto esan da eta errenteria horeretara goaz, adingaben guraso eta tuterei zuzendutako saioa antolatu baitu udalerriko udalak, abusu egoeretan informazio eta laguntza psikologikoa emateko. Topaketa datorren ekainaren 18an ostegunarekin egingo da 5:00 7:30 Josepa Antonia Aranberri Anitzeneako azken solairuan. Udalak ohar batean nabarmendu duenez, bertso eskolako ikasleen gurasoei zuzendutako profesional batekin egindako saioen ondoren, ikusi da herritar guztientzat interesgarria dela gai horietan sakontzea eta beraz informazio bilera bat antolatu da. Maiatzaren 28an bertsosale elkarteak eta mugimendu feministak Errenteriako Senpelar bertso eskolako irakasle batek egindako erasoak salatu zituzten. Fiskaltzak gertakari horiei buruzko informazio eginbideak ireki ditu, baina oraingoz ez da salaketarik jarria. Eta emakundek, Eudelek eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak beldur barik gau eta egun kanpaina abiatu dute errespetuzko eta segurtasunezko giroa sustatzeko eta eraso matxistei aurre hartzeko helburuz. Euskal Autonomia Erkidegoko udal guztietara bidali dute material eguneratua aholku eta baliabidekin. Itxasoleon berriz ere. Ajurianeko elkargunean aurkeztu dute astelehen honetan kanpaina Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak eta 3 aldundietako eta Eudeleko ordezkariek. Erakundeak elkarlanean aritu dira urten ere udako jaiguneetan eraso matxistak prebenitzeko kanpainan. Denok dugu ardura jaietan espazio aske eta seguruak eraikitzeko. Aurtengo leloak azpimarratu nahi du erasoak gauez ezezik eguneko edozein unetan ere gerta daitezkela. Emakumeen aurkako indarkeria presente dago oraindik ere gure bizitzetan. Egunaren 24 orduetan, ez bakarrik gauez batzuetan irudikatzen den bezala. Indarkeria matxista modu ezberdin askotan ematen da, indarkeria simbolikoa, indarkeria psikologikoa, indarkeria fisikoa, eta hau gau eta egun gertatzen da. Hildo berean mintzatu da Estera Praiz Eudeleko burua. Jaiak 24 orduz bizitzen dira, berdintasuna ere bai. Argi utzi nahi dugu. Eraso matxistak ez dira soilik gauari eta jaiei lotutako arazoa. Gure gizartean oraindik ere dauden desberdinkeriaren eta emakumeen kontrako jokabideen adierazpen larrienak dira. Emakundek Euskal Autonomia Erkidegoko udal guztietan banatu du kanpainako materiala. Alde batetik beldur barik gidak jai inguruetan eraso matxistak identifikatzen eta hoiei aurre egiten laguntzeko tresnak eskaintzen ditu. Argitalpen horren osagarri dekalogo bat egin dute eraso matxista bat ikusi edo biktima izan ezkero ekiteko aholku eta baliabideekin. Kanpainak sare sozialetan eta irratietan ere izango du presentzia, gazterian zuzenean eragiteko xedez. Zortziak eta 31 minutu eta kostaldera goaz, Santurtziko Superpost Panamax Kaiko garabi berriaren inaugurazioan, Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak Bilboko zein Pasaiako portuak kudeatzeko gaitasun handiago aldarrikatu baitu arintasuna irabazteko eta haien garapena indartzeko. Azpiegitura erabakigarriak direla azpimarratu du lehendakariak. Pradalesek Bilboko portuan egin ditu adierazpenok, bertan izan da ere Mikel Jauregi Lakuako industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailburua. Lehendakariak azpimarratu duenez, Euskal portuak erabakigarriak izan dira historian zehar herri gisa hazteko. Eta erabakigarriak izango dira ere, etorkizuna irabazi nahi baldin badugu, testuinguru geopolitiko gero eta nasiagoan. Euskal portuek funtseskoak izaten jarraitzen dutela merkataritzaren, logistikaren eta garraioaren ikuspegitik. Baina haien garrantzia nabarmen handitu da azken urteetan. Lehiakortasunaren, konektagarritasunaren eta segurtasunaren ikuspuntutik.
Eta Bizkaiko zein Gipuzkoako basurako ontzidiaren eguneko 80 amaitu du antxoaren kanpaina. Balantze zinez positiboarekin, 8.000 tona baino gehiago harrapatuta eta orain, iparraldeko hegaluzearen kosterara abiatu dira. Itxasetxeak astelehen honetan azaldu zuenez, inguraketa basurako flotaren gehiengoak amaitutzat eman ditu antxoaren lanak, baina 3 itxasontzik espezie hori arrantzatzen jarrituko dute urte amaiera arte. Bermatuta egongo da beraz produktua udan zehar. Gainerakoak 80 asteburu honetan atera dira ahalegin guztiak hegaluzearen kosteran ipintzeko udako denboraldiko arrantzarik erabakigarrienetako batean. Antxoaren denboraldiaren balantzeari dagokionez, iturri berberek prezio errekorrak azpimarratu dituzte kuotak kudeatzeko iaz ezarritako sistema berriari esker, bataz besteko prezioa 1,89, alegia €1,89 sentimoan mantentzea lortu baita eta bali hori etzen erregistratzen arrantza toki horretan 2013. Hegaluzearen kostera berriz, baikor hasi da, baina Bermeon eta Hondarribian egindako lehen deskarga puntualak, ez ziren espero bezain esanguratsuak izan. Euskal Portutako harrapaketek eta deskargek datozen asteetan pixkanaka gora egitea espero da dena den. Aitzitik itxasetxeak deitoratu du, berdelaren kanpainan lortutako emaitzak oso kezkagarriak izan direla, espero bezala eta bereziki artisau arrantzalen artean. Nabarmendu duten ez emaitza txarrek eragin zuzena eta bizia izan dute amu eta inguraketa aparelu txikietako ontzietan eta arrastatze hori ere urteko diru sarreren iturri nagusitako bada. Bazortzek eta 35 minutu gunean berriz ere fite-fite nazioarteran goaz geure buruak Suitzako mendebaldean kokatu. Zergatik G7aren goi bileraren arira izandako istiluengatik 28 lagun atxilotu baititu Suitzar poliziak jada. Protestak Iran eta Ukrainako gerrek eta egoera geopolitiko desegonkor baten testuinguruan heldu dira. Genebako kaletan manifestarien eta segurtasun indarren arteko liskarrak eraginez. Igandean G7aren aurka hasitako protestengatik Suitzako poliziak esan bezala 28 manifestaria atxilotu ditu. Horien artean 3 oraindik kustodiopean jarraitzen dute. Guztira poliziak 500 eta 59 lagun identifikatu zituen goi bileraren aurrean antolatutiko protestengatik. Estimazio ezberdinen arabera 20.000 eta 60.000 pertsonak hartu dute parte manifestazio horietan. Mobilizazioen oinarrian estatu frantseseko Ebian hirian ospatu den goi bileraren aurreko errefusa izan da ardatza. Protesta gehienak maketsuak izan dira eta besteak beste G7ko kideek nazioarteko gatazketan duten papera aldaketa klimatikoan eta desberdintasun ekonomietan jarri dute erdigunea. Aldarri errepikatuenen artean imperialismoa eta mendebaleko aliantza militarren aurka oihuak entzun dira. Genebako kaleetan poliziarekin izandako liskarrak protesta nagusietatik aldendu diren taldeek protagonizatu dituzte. Eragindako kalteen artean markesinak, eskaparateak, auto baten sutea eta Nazio Batuen erakundeko eraikinei erasoak erregistratu dira. Bestalde manifestari batzuek harriak eta bestelako objektuak jaurki dizkiote poliziari eta hauek gas negar eragileekin eta urkainoiekin erantzun dira. Esan bezala protesten amaieran atzoko 20 aldera, 8 aldera, poliziak dispositibo handi bat ezarri zuen istiluen kontrako hainbat agenteren presentziarekin eta operatiboak gauera arte iraun zuen. 200 bat pertsona behin-behinean gelditu atxilotu zituen poliziak eta behin identifikatuta gehienak aske geratu ziren gauean zehar. Eta Ukraina aipatu dugunez esan behar, Ukrainako gerran simbolo erlijiosoen azpiegituren eta biztanleen aurkako beste eraso bat izan dugula azken orduetan. G7ko goi bilera hastear zenean Kiev eta Moskuren arteko negoziazioetan dagoen immobilismoak eta estatu batuen lehentasunek agerian utzi dute geldialdi diplomatikoa. Esan behar, azken orduetan, Kieveko katedral bat izan dela kolpatua Errusiatik jaurtetako dronekin. 8 eta 37 minutu. Kirol aria,
Naiz Irratian. Zorteak eta 38 minutu eta parabens ao Povo do Cabo Verde. Espainiak debuta egin baitzuen atzo munduko txapelketan kartak erakusteko partida zuen, FIFAren arabera zerrendako 77garrena den Afrikako artxipelagoko herrialderen aurka, eta esan behar Cabo Verdek maila eman zuela eta ongi ere edo oso maila txarra Espainiako selekzioa utxean amaitu baitzen partidua. Lander Martínez, egunon. Egunon, egoi, erritmo eskasa eta baloiaren mugimendu motela izan du Luis de la Fuenteren taldea Katalantako futbol zelaian baldintza klimatiko egokiak izan arren. Cabo Verdek aldiz defentsa bikainarekin eutsi dio Espainiari eta puntu bat lortu du bere estreinako neurketan munduko txapelketan. Bestalde, Belgikak eta Egiptok bana berdindu dute Seattlego Lumen estadioan. Horrela, Egiptok bere historian garaipenik lortu gabe jarraitzen du munduko txapelketa batean. Afrikarrak huts eta bat aurretik jarri dira markagailuan, baina Romelu Lukaku zelairatu denean neurketa aldatu da. Egiptoarrek bere atean sartu dute gola, baina Lukaku tartean zen jokaldian. Berdinketaren gola aurrelari veteranoa zelairatu eta 14 segundora sartu du Belgikak. Aurretik bolikostak bat eta huts irabazi dio Ekuadorri, Suediak 5 eta 1 Tunisiari, Saudi Arabiak bana berdindu du Uruguairekin eta Iranek 2 Zelanda Berriarekin. Frantzia Senegal izango da eguneko beste partidua. Goizako zorteak eta 39 minutu, Lander, mila esker. Gero arte. Euskotrenek jakinarazten du. Zure kontzertu gogokoenez gozatzeko Euskotren duzu. Tren zerbitzu bereziak Salmamesen ospatuko diren Zetaken Mitoaroa 3 kontzertuak direlata. Ordutegi guztiak webgunean edo aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Askotariko haizegailuak dituen burdindegia. Hormakoak, mai gainekoak edo lurzorukoak. Bai etxeetarako, bai industrietarako. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena aireztapen konponbideetan eta iturdindegian, laneko arropan, pinturan. Bai, Alkainen! Ongi informatuta egotea gustatzen zaion pertsona zara. Badakigu, naiz dela zure referentziazko edabidea, konfiantza ematen dizuna. Pozak, emozioak, haserreak eta ametsak konpartitzen ditugulako. Udan, zoazen lekura zoazela, mantendu Euskal Herrian gertatzen denarekiko lotura naizekin. Egin isale arpidetza orain eta kabinako maleta edo mendiko motxila bat jasoko duzu opari. Konpainia ona eta zintzoa izango gara, egunero bezala. Kontsultatu baldintzak naiz.eusen. Ekainaren 20an, etorri plazaola bide berdera bizikletan gozatzera. Iruñetik lekun berrira, martxa zikloturista. Eta bueltan, gu arduratuko gara, zu eta zure bizikleta ekartzeaz. Informazio gehiago, plazaola.eus webgunean. Nafarroako gobernuak diruz lagundua. Zentzuz bidaiatzea gustoko duzu, ala lekuz aldatzea bakarrik. Helmugara iristea nahiko ezpada zuretzat, ezagutu bidaiari, naizen hileroko aldizkari euskaraz. Istorio benetakoak, tokeko kulturak eta bihotzarekin egindako bidaiak. Mundua ezagutzeko modu berri bat. Eta astelenero 7 bidaiari saioa Naiz Irratian. Bidaiari, lurralde berrietarakoaz. Mundua patxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8.
Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larunbatero Gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Ez nuke ikusiko iparraldea eta arezenako ez Euskal Herria tresna hori gabe. Festivala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan. EHZ-ak 30 urteko bidea egin du. Uinen hildoan podcastean jaso dute ibilbide hau, protagonisten elkarrizketekin eta EHZ-aren azken 3 hamarkadetako soinu artxiboan arakatuz. Zentako ez dugu gure proposatzen. Musika, historia, kultura, garai hartan etzen alako besterik. Astelenetan 8:00 Naiz Irratian. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Informazioaren aria. Zortziak eta 54 minutu eta bagoaz, aste arte honetako analisi mailarekin. Gaur nirekin Donostiako estudian bertan, Mikel Urdangarin kazetari eta filosofoa, egunon. Egunon. Eta batu zaigu ere analisi maile Eguzki Urteaga soziologoa, egunon Eguzki zer moduz? Egunon. Izue ala beharrez, nazioartera begira biatu behar beste behin ere tartetxo, ekialde hurbilera zehazki, 60 eguneko negoziazio tarteari bide emango dion bake akordioaren sinadura datorren ostiralean, Genevan sinatuko dela, egingo dela, baieztatu dute azken orduetan, Estatu Batuek eta Iranek, baina hortik aurrera, eduki ezari baldin bagara, zeharo ezberdina da, biek egite duten irakurketa, eta saiatuko gara, xehetasun nagusiak engurera ekartzen zaloa. Epeak erabat argitu ez diren arren, Iranek Hormuzko itsasarteari eta Ameriketako Estatu Batuek lehenaren itsasontziei ezarritako blokeoa altxatu egingo da, baina ere minak kentzeko operazioak burutu arte denbora beharko da trafiko normala berreskuratzeko. Frantziako Estatuak eta Britainia Handiak mina horiek kentzen lagunduko dutela iragarri dute. Hain zuzen ere, Hormuzen etorkizunean talka egiten dute bi aldek, Iranek dio tasa batzuk kobratuko dituela bertan, segurtasuna eta ingurumen zerbitzuengatik, eta Washingtonek ukatu egin du hori. Iranek ziurtatu duela ber, Washingtonek nazioarteko banketxeetan blokeatutako 12.000 milioi dolar berreskutaratuko dituela programa nuklearrari buruzko elkarrizketak hasi aurretik. Eta 60 egun pasata beste 12.000 milioi, 34 milioi guztira. Iranek ere ziurtatzen du Ameriketako Estatu Batuak eta Israelek alde bakarrez hasitako gerraren kalte ordainak jasoko dituela Irango Mer albiste agentziaren arabera 300.000 milioi dolar lirateke. What we have said is again that if the Iranians are behaving like a normal country and if NBC telebista kateari emandako adierazpenetan J.D. Vance, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ordeak esan du, ez diola Irani kalte ordainik ordainduko Ameriketako Estatu Batuakek, baizik eta jarrera egokia badutela eta euren herrialdean inbertsioari ateak zabaltzen badizkiete, eskualdeko bizilagunak prest leudekela ekarpenak egiteko, alegia kalte ordainak Pertsiar Golkoko monarkia absolutistek ordainduko luketela iradoki du Vancek. Berritasun hau orain arte ez denuen entzun, izan gaitezen baikor, baina errealitateak erakusten du momentuz behintzat, gutxienez zaurgarri oso jaio dela akordio hau ere. Israelek suposatzen duen mehatxuan sarta aurretik, Eguzki zure ikuspegitik non egongo da akordionen arrakasta edo alderantziz, nondik etor daiteke bere porrota? Uste dut Israelgo gobernuaren jarrera funtsezkoa izango dela. Gogoratu behar da, atzo bertan, haiz eta akordioa sinatuko zela iragarri,
Israelgo armadak Beirut bombardatu zuen, eta bi arduradun politiko israeldarrek esan dute ez dutela inongo asmorik Libanoko hegoaldetik beren tropak erretiratzeko. Beraz, hor ikusten da, Netanyahu eta Trumpen artean tirabira gaudela, desadostasuna gaudela, Netanyahu konsideratzen du bere gobernuaren iraupenerako eta bere superbibentzia politikorako eta oro har Israelen etorkizuna bermatze aldera Iran arriskua dela, eta orduan ez daukate inongo ez asmorik, ez intentziorik gerra hori erabat amaitutzat emateko, ez? Ikusten da aldiz, bai Iranek eta bai Trumpek interes politikoa dauzkatela azken finean akordio batera iristeko, naiz eta guratu behar den, akordio hau dala negoziaketa markoa finkatzen duen akordio bat. Eta azken finean, gai esanguratsuenak eta minberenak gero negoziatuko dira, izan daila nuklearraren kasua, izan daila Hormuzen pasabidearena, eta batez ere ikustea ordainketa bat burutu beharko den, konpentsazio ekonomikoena, santzio ekonomikoak bertan bera uztearena, alegia gai asko airean daude, eta ikusi da, bi parteek oso bertsio diferenteak eman dituztela akordio horren eduki ari dagokionez, eta azken binean hor, marketing politikorako ere toki handia dago, eta bakoitza saiatzen da, onuradun eta garaile bezala aurkezten, batez ere bere opinio publikoari begira. Iranek eta Estatu Batuek sinatutako bake akordioaren ahulgune nagusitzaten jarraitzen duelako Libanok, zuk ongi esan bezala eguzki, Israelgo armadak berretsi baitu beraientzako gerra ez dela amaitu, eta iparraldeko bizilaguna erasotzen jarraitzeko aukerari ez diotela uko egingo. Pentsa, atzo goizean akordia baieztatu eta ordu gutxira, drone bidezko eraso batean auto bateko gidaria hil zuela Israelgo armadak, Far Tebnit herrian, Libanoko hegoaldean berriz ere. Eta akordioen darrean sartu aurretik ere, urratu egin zuen Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak esan baitu, gerra ez dela amaitu beraientzako, Israelgo segurtasuna bermatzeko okupatu dituzten lurraldeetan, behar beste denbora egongo direla, ondorioz, lurralde horien balizko anexioari ateak zabalduz. Bitxia da honekiko duan sentsazioa Mikel alde batetik pozgarria delako, ez? Ikustea nolabait, behingoagatik, Estatu Batutako gobernua ari dela Israel nolabait, gelditzeko saiakera horretan, baina Israelgo klase politikoaren erreakzioa ikusita, kimera bat dirudi pentsatzeak hemen geldituko direnik, kontaktua galdu aldute errealitatearekin. Nik uste dut hemen interes kontrajarriak daudela, ez? Eta egia da orain, lehen eguzkik aipatzen zuen bezala, geroz eta ageriagoak direla, eta hortarako Donald Trump eta bere social truth delako sare soziala beti izaten dira, ez? Nahiko argigarriak, tentsio bat gutxienez badagoela bi agintaren artean, ez? Eta, nik uste dut hemen bakoitza era diferente batera heldu dela egungo egoerara, eta horren arabera estrategia ezberdina daudela, ez? Alde batetik nik ikusten dut Amerikako Estatu Batuek porrot egin dutela, baina porrota handiago bat izan zezaketela, eta horren aurrean nahiko urduri akordio bat kosta lortu nahian, ez? Goizan entzun dut irratian, Donald Trumpek 38 aldiz iragarri omen du akordioa egongo zela, eta hontan ikusiko dugu esan da bezala akordio prekario bat, baina lortu da akordio bat, ez? Baina zergatik lortu nahi zuen, hain zuzen ere, Donald Trumpek mahai gainean jarri zituen helburuetako bat bakarra ere ez duelako lortu, ez? Alde batetik, esaten zuten beraien hitzetan, ez da? Erregimena eraitsiko dugu, ikusi da lortu zutela sekulako kolpea jotzea, baina ez dutela lortu, eta are gehiago akaso barne kohesio bat albidetu diola kanpoetxaiaren aurrean, nazio artean esango nuke bakartuago dagoela, gogoan izan behar dugu, Donald Trump ahalegin duzela, bere, aliantzan edo berekiko dependientek diren herrialde ezberdinak nolabait gatazka hontara arrastratzen, baina ez du lortu, eta horrek bere posizioa gerora ere nolabait ahuldu egiten du, eta barne zatiketak ere baditu, eta zailtasuna ere baditu, besteak beste udazkeneko hauteskundetara sendo agertzeko, ez? Beraz, testuinguru horretan somatzen nuen alde batetik Iran, eta berne tentsioak ere izango dituzte, besteak beste okerrez banago, guardia iraultzailea deitzen dioten organoaren eta gobernuaren artean, eta beste, baina nahiko soseguz, besteak beste Hormuzeko itxasartearen kontrol bat lortu dutelako eta horrek patxada bat eskaintzen dilako, Estatu Batuak oso urduri, nolabait akordio bat lortu nahian eta bereziki hori iragarri nahian, eta aldiz ikusten dute Israel
hori boikotatzeko aleginen, eta horregatik akordioa sinatu aurretik ere jada ari dira, bereziki Libanon, sekulako sarraskia egiten, eta kosta la kosta, Israel handia deritzon proiektu hortan jarraitzen, ez? Beraz, nik uste hor dagoela, ez, bakoitza puntu ezberdin batean heldu dela, eta nik nire irakurketa da, Amerikako Estatu Batuek ez dituztela lortu helburuak, gerra abiatu aurretiko egoeran daude, baina kaso bereziki Hormuzeko itxasarteko egora dela eta indarraren man ahultxeagoarekin, eta horren aurrean, uste interes kontrajarriak daudela, eta horrela azaltzen direla besteak beste Netanyahu eta Trumpen arteko tirabirak ere. Tira, nazioarteari begiratu diogun bezala, gurera boltatuz, naziometroaren 8. Ediziaren ondori ere erreparatu beharko diegu, beste behin ere, Telesforo Monzon Elabek eta EHUren parte hartu zikerketa taldeak elkarrekin ondutakoa. Euskal Herriko 7 lurraldeetako 1.456 laguni egin dizkiete elkarrizketak, eta lehen aldiz, segurtasun arloa, sartu dute hemen, baita ere, polizia kidegoen inguruko osnarketa eskatu dute. Aurreratzen dizuet, 9:05 aurrera, gurean, Arnaldo Otegi, Bilduko koordinatzaile nagusia izango dela, eta estatutasuna bereziki berarekin aztertuko dugula, baina segurtasun gako hauetan sartuz, galdetu nahi dizuet, ea uste duzuen justifikatuta dagoela gai hau eramatea naziometroa bezalako inkesta garrantzitsu batera, edo justifikatuta baino, ea zer islatzen duen honek. Esango nuke denon inguruan areagotu direla, sekuritizazioari lotutako diskurtsoak, askotan baitere buloetatik etor daitezkeen horiek. Ez dakit, galdetu nahi dizuet, ea nola ikusten duzuen, aldagai hau sartu izana galderen artean, baina baitere zuen inguruan, Lapurdin, Gipuzkoan, zer den ikusten duzuena, ea orokortu den, edugaritu den diskurtso baten, eta ala baldin bada, ea modu orokorren ikusia zuen gizartean, edo gizatalde jakin bati begira. Zurekin goaz eguzki. Hegoaldeari dagokionez, eta hor naziometroak erakusten duena da, herritarrak 80% seguru sentitzen direla, bai Euskal Herrian, bai beren herrian, eta bai bere ingurugiro hurbilean. Orduan, jendeari eskatzen zaiolarik ia inseguride egoera batean sentitzen den, gehiengo zabal batek esaten du ez. Horrek ez du kentzen, badagola komunikabide determinatu batzutan eta alderdi politiko batzuen partetik, bereziki eskubikoak eta eskubuturrekoak direnak, badago gai horren instrumentalizazio bat eta joera bat azken finean islatzeko Euskal Herria toki geroz eta inseguruagoa dela eta horrekin espero dutena etekin elektoral bat ateratzea, ez? Eta naziometroak oso datu esanguratsuak eta interesanteak erakusten ditu, alde batetik erakusten dute azken finean inseguridade fisikoarekiko kezka gutxi dagola, aldiz eskatzen zaielarik zerk sortzen dien herritarrei kezkarik handiena da batez ere ongizate sozioekonomikoari lotuak daudenak. Bai? Izan dadila pentsio sistemaren etorkizunari dagokionez eta zerbitzu publikoetara heltzeko prioritateari dagokionez, eta hor ikusten da portzentaiak 74% eta 78%aren artean kokatzen direla. Orduan, inseguridade fisikoaz baino gehiago, inseguridade sozialaz ditzen beharko litzateke, zeren sondeo horrek hori da agerian uzten duena. Eta gero, aipatzen zenuen Ipar Euskal Herriaren kasuan, gogoratu behar da Ipar Euskal Herrian eta frantses estatuan oro har, eskuin muturra hasi zela emaitza esanguratsuak lortzen 1974-75. Alegia, ja, aspaldiko kontua da, inbat hamarkada pasa dira, eta eskuin muturra azten joan den heinean lortu du bere interesatzen zaizkion problematikak eta gaiak agenda politikoaren erdian kokatzea. Eta orduan bi dira nagusi, bata da inseguridadearena eta bestea da immigrazioarena. Eta hor, ikusi da nola frantses estatuan eta Ipar Euskal Herrian nahiz eta presentzia gutxiago izan duen, alata guztiz ere ikusten da tematika horiek gerozta importantzia gehiago daukatela, ikusi da eskuin muturrak lortu dela gai horiek agenda politiko eta mediatikoaren erdian kokatzea. Eta orduan, iduritzen zait, antzeko zeo zer pixkanaka gertatzen ari dela Hego Euskal Herrian, nahiz eta intentsitate txikiagoarekin izan.
Ados, Mikel, zuri gai bere pasatu nahi dizut, baina eguzkik esan dituenei tiraka, bereziki, zein den erraitatea edo zeintzu den datuek islatzauten erraitatea zeintzuk dien herritarren artean kasu batzotan nagusitzen diren pertzepzioak. Ez dakire, naziometroaren datuok balio dute baitere erakusteko, bain zuzen ere, puntu batzuetan, esparru batzuetan nagusitzen ari den pertzepzio artifiziala dela. Bai, nik uste, alako ikerketek beti dute tentsio bat, alde batetik bistakoa da, orain aipatzen zen bezala, ez da zenbait edabidek, zenbait sektorek badutela, alegin berezi bat egiten ari direla, auzi hori, marko jakin baten baitan agenda politikoaren lehen lerroan jartzeko, eta uste dut hor, bistakoa dela, azkeneko bizpahiru urtetan akaso esango nuke, etengabe ari direla marko hori ezarren nahian, eta lehenik eta behin horri buruz eztabaidatu dadin, besteak beste, etxe bizitza edo eta bestelako auziak bigarren plano batean utziz, uste dut horra gerikoa dela, baina era berean nik uste dut, era artifizialago, errealago batean, baina, eztabaida sozial batzuk ere lortzen dutela piztea, eta, lortzen dutela, besteak beste, kuadrillan, edo familian, edo lagun artean, konversazio edo elkarrezketa ezberdinetan, pixkanaka, zenbait elkarrezketa gai ekartzea, ez? Eta uste, tentsio hortan, azken batean, naziometroak, horri pultsu hartzeko alegina egin duela, eta uste dute beharrezkoa dela, ez? Kontua zer da, esan dugun bezala, oinarrizko, kezka hoiek ze lehentasun duten neurtzea, eta disputatzea, eta hemen ikusi da, esan da bezala, 80% seguru sentitzen dela, eta bestelako, segurtasunari akaso ere lotuta onda jezken bestelako kezka sozioekonomikoa direla nagusi, eta bi, hoiei, hau da, kezka hoiek behin, aztertuta, eta hoien, oihartzuna, eta hoien nondik norakoak aztertuta, hoiei ze marko emango zaien, ze azalpen emango zaien, eta hoiei ze erantzun politiko emango zaien. Eta nik uste hor dagoela, sekulako disputa dagoela, besteak beste segurtasunaren inguruan. Hor badago alde batetik, nik uste alegin bat, segurtasuna oso modu polizialean ulertzeko, hau da, segurtasuna zer da, ordena publikoko arazoak ditugula, bereziki sektore jakin batzuek sortzen dituzten ordena publikoko arazoak, eta horren aurrean soluzio zer da polizia gehiago. Uste hori badala erantzun nabarmen bat etengabe azpimarratzen dena, eta hor segurtasunaren kontzeptu askoz ere integralago bat uste dute maigainan jartzeko alegin bat ere badagoela, segurtasun vitalaren kontzeptua maigainan jartzeko eta ulertzeko, lehen aipatuan bezala, eta naziometro honek detektatzen dituen lehentasunei jarraiki, segurtasuna dela, besteak beste jakitea, ea, urrengo urtean ere, gaur bizizaren etxe horretan, bizitzeko aukerarik izango dezun, duina eta sostengarri izango den prezio batean, esate baterako, edota ea bihar planetarik izango dugun, edota ea bihar, hainbat eta hainbat kontu aipatu daitezke horrez. Uste hor, Marina Garcesek aipatzen du, orain arte galdera izan dela nora goaz, hau da norantz, eta askotan progresoari, eta kritikagarria izan den marko baten baita, baina nolabait bazegola zure muga bat, eta orain galdera gaur egungo neoliberalismoaren fase honetan dela noiz arte, ez? Hau da, noiz arte izango ditut pentsioak, eta hori da kezka nagusitako bat, noiz arte izango dut posible etxe honetan bizitzea, edota herri edo hiri honetan bizitzea, noiz arte, eta uste horrek inseguritate eta antsiedade handi bat sortzen duela, eta inzuten ere, segurtasunari benetan helduko balin bazaio ikuspegi integral batetik, auzioi da nahi lehentasunez heldu behartzaiela. Ez interesgarriak hausnarketak, poliziak kidegoen inguruan egiten diren balorazio eta bereziki udaltzen goaz ere itzen genezake, uste dolako horrek ere oso ongi islatzen duela herritarren zati handi batek, zer nolako ikuspegi eta zer nolako harremanak dituen autoritatearekin, baina bederatzeak eta minutu bat daukagunean, guazain azken ordukoarekin, izan ere Israelek Global Sumut flotillako kiden aurka egindako abusu, tortura eta sexu erasoak ikertzen ari dira Australiako polizia eta baita Frantziako erakunde ezberdinak. Xetasun gehiago jakiteko, Zaloa Badiola, egunon? Egunon, egoi eta egunon entzuliok. Penny Wong, Australiako kanpo arazoetako ministroak flotillako kidek jarritako salaketetan sinesten duela esan ostean datorri ikerketa, bidere adierazpenak Itamar Ben-Gvir segurtasun nazionaleko ministro israeldarraren irudiak
zabaldu ondoren egin zituen. Global Sumut flotillaren arabera gutxienez 15 ekintzailek jasan zituzten sexu erasoak Israelen eta dozenaka zauritu ziren atxiloketa aldian jasandako tratu txarren ondorio zalanola itsasontziak geldiarazteko operazioetan. Gogoratu behar da, terrorismoaren aurkako fiskaltza nazionalak ere Israelen aurkako torturak eta gerra krimenak ari dela ikertzen Parisen. Bederatziak eta 2 minutu azken ordukoak eipatuta ardia zaiogun neurria egunari. Lander Martínez, egunon. Egunon egoi eta egunon entzuleok, gaurkoan Gallartako bombardaketaren biktimei omenaldia egingo diete arratsaldean, bestalde Etxebarriko udalak kontzentrazioa deitu du gaur arratsalderako ere asteburuko liskarren arira. Eta Gasteizen wiki emakumeok jardunaldia ospatuko dute emakumeak mundu digitalean ikusarazteko ekimena. Ekonomian medikuen grebaren arira kontzentrazioa izango da Gasteizen, Bilbon elak irakurketa eta mobilizazioen berri emango du eta Iruñean Lab, Satse, SAE, UGT, AFABNA eta elak deituta kalitatezko osasun publiko baten alde elkarretaratzea egingo da lan baldintza duinak eskatuz. Bestalde Gasteizen Eusko Jaurlaritzako langileen mobilizazioak izango dira gaur goizeko 12 eta 4 aurrera eta Tubacexek enplegu erregulazio espedientean negoziatzen hasteko lehen bilerak hasiko ditu sindikatuekin. Esango dugu ere Vital Fundazioak, SEAK eta Arabako Ganberak plan bat aurkeztu dutela Arabako enpresa txiki eta ertain industrialei etorkizuna eta lehiakortasuna sendotzen laguntzeko helburuarekin. Kiroletan mundialean hainbat hitzordu, baina zalantzarik gabe gaurko partidu nagusia Senegal eta Frantziaren arteko norgehiagoka izango da. Eta kulturan esango dugu ere Shostakovich 14 obraren aurkezpena egingo dutela. Arriagan 11:30, bestalde BBK Live gizarte eta ingurumen jasangarrirako neurrien aurkezpena egingo du. Goizeko 11etan ere BBK Salan eta azkenik Oskarbik Gipuzkoa Don Emilia diskoa argitaratuko du 60. urteurrenean, 7etan Santa Teresa komentuan aurkezpena. Baskerrik asko, Lander. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bederatziak eta 4 minutu eta informazio praktikoarekin goaz, errepideak nola ditugu, Zaloa? Aparteko erazorik ez errepidetan egoi. Ala jarrai dezala, eguraldiaren berri ikeri barruzea muruak emango digu. Giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean hori bai, Kantauri Arrisuri aldean hodei baxu batzuk agertuko dira, alare goizean zehar desagertzera egingo dute eta lurralde osoan zeru oskarbia eta giro eguzkitsua nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira barnealdean eta Araba eta Nafarroa hegoaldeko txoko batzuetan ekaitzen bat edo beste lertuko da, naiz eta orokorran ez den ekaitza handirik izaterik espero. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bereziki lurraldearen hego isurian eta Nafarroa erdi eta hegoan ziertzoak edo bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, 16 eta 21 gradu bitartean errandituz. Maksimoak aldiz, Kantauri Arrisuri aldean pixka bat bera egingo dute, ego isuri aldean aldiz antzeko mantenduko dira. Ipar partean maksimoak 20 eta 28 gradu bitartean errandituko dira. Eta ego isuri aldean aldiz 29 eta 30 gradu bitartean temperatura maksimoetan freskoenak. Kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. 3 egun, 3 leku, hilabete jakingura erdigunean jartzeko. Jakingura jaialdia. Badator jakinmina pizteko eta gure begirada eraldatzeko jaialdia Kutxa Fundazioaren eskutik. Ekainak 5 Beasain, ekainak 12 Bergara, ekainak 19 Donostia. kutxafundazioa.eus. Begiratzea ez da nahikoa. Galderak egiteko unea iritsi da. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. 7 dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak.
7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak, horregatik gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Bederatziak eta 7 minutu ditugu, naiz irratian zaudete informazioaren ariaren lehen edizioan, analisi mailaren baitan. Espainiar estatuaren egoerari buruzko irakurketa plazaratu du azken orduetan EH Bilduko Hego Euskal Herriko mahai politikoak. Azaleratu diren ustezko ustelkeria kasuak ezin direla gutxietsi, eta erantzun irmoa behar dutela ebatzi du. Hale eta guztiz ere, testuingurua aintzat hartu eta ezin dela ahaztu diote, arlo ezberdinetatik, bultzatu diren operazioak ez dutela ustelkeriarekin amaitzeko asmorik. Baizik-eta gehiengo aurrerakoi eta plurinazionala bultzatzen ari den aldaketa demokratikoa geldiaraztea dela, sakoneko helburua. Hainbatetan parametro hauetan hitz egiten entzun dugu azken aldian Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia. Eta gaur gai honetaz eta gure herriari eragiten dieten beste batzuetaz hitz egiteko aukera izango dugu berarekin. Arnaldo Otegi bera baitugu gaur goizean ongi etorri naiz irratira. Mila esker, egun on guztiei. Nire asmoa, lehentxago esan dizut, off the record, tokikotasunetik ikastea zen gaurko elkarrizketa, eta gutxinakan begirada zabalduz joatea, baina onerako zentxarrerako denoi eragiten digun afera badenez, nola jaso duzue EH Bildun estatu batuen eta Iranen arteko akordioa? Bueno, eszeptizismo handiarekin, ez? Zeren eta azkenean askotan aipatu izan du da nola baitere akordio bat zegola, baina gaur bertan aitu dut Iranek esaten dula Libanoko erasoak ez badira gelditzen, akordiorik ez dagola. Eta ez dut Netanyahu ikusten momentu honetan nola baitere animoso alako gauzak errespetatzeko, ez? Bueno, finean hor gertatzen ari dena, eta beste toki askotan gertatzen ari dena, guk askotan kokatu dugu gauza batean, eta da, bueno, hemen badago lehia bat hegemoniaren inguruan, munduan, gerra hotz kakotxen arteko berri baten aurrean gaude, Txina eta Estatu Batuarren inguruan, eta momentu honetan nazioarteko desordenatik atera beharko da egunen batean ordenu berri bat, ez? Afera da ordenu berri bat nolako izango den, hor nik uste proiektu oso kontrajarria daudela, ez? Baina nik esango nuke jendeak argi ikusi behar dula, bueno, mundua interkonektatua dagoen horretan askotan esaten da, eta mundu guztia pentsatzen du sare sozialetan, ez? Baina hormuzen gertatutakoa gure bizitza garestitzen adibidez badu nolabait ere eragin zuzen bat. Eta guk mundu horretan, uste dugu Euskal Herria bere tokia eduki behar dula, gure txikitasunean eta gure eskalan, baina gu mundu multilateral eta araudekin nahi dugu, eta ez orain dagoena, eta uste dugu horretan nolabait ere bipolaritateatik asko zer multipolaritate gara jo beharko luken ordenu bat, eta gu betidanik planteatu izan dugu horrek printzipio batzuk eskatzen ditula, beste gu printzipio sozialista batzuk deitzen dizkiogu, eta da herrien burujabetza aberastasunaren banatzea, eta nolabait ere arauak dituen ordenu baten inguruan kokatu behar dela, ez Europa bakarrik baizik eta mundua, ez? Mundu multipolar horri edo multipolaritate erantzuan mundu horri begiratuz azken aipamentxo bat, bere 80. urte betetzean MMA borrokaldi bat antolatzen ikusi dugulako Donald Trump, etxe zuriko lorategietan bertan, eta gainera herrialdearen 250. urturneko ekintzen baitan kokatuz. Horrek esan nahi du, diru publikoarekin antolatu zuela gainera. Jabetzen algara estatu batuak zeinen azkar galdu duen bere hegemonia, edo zeinen azkar galtzen ari den. Bai, baina horrek egiten du oraindik ere arriskutsu haua, ez? Azken finean, beraiek kontziente dira hegemonia hori galtzen dela. Osea, gertatzen ari da historiaren fase honetan gauza bat nik uste dut kontuan hartzeko, ez? Eta da, orain arte historian zehar,
hegemonia militarra zeukan potentziak hegemonia ekonomikoa zuen, ez? Eta orain justo historiaren zati honetan gertatzen ari dena da, segurazki hegemonia militarra duen horrek agian hegemonia ekonomikoa galtzen dula. Eta hori sekula ez da gertatu, eta beraz hor bagaude nolabaiteko fenomeno berri baten aurrean, ez? Kurioso egin zait, eta uste dut horrela dela, halako ekitaldi bat antolatu dula Donald Trumpek, eta kuriosoki, Estatu Batuetako soziologoek eta politikoloek esaten dutena da, hori espreski egin dula oso kirol maskulinoa delako, oso matxirula delako, eta zentzu horretan behar dula berriz ere, berare bozkatu zioten gizon gazten bila berriz ere konektatzeko azaroan badituelako hauteskundeak, ez? Baina, nola dagoen munduan halako espektakulo bat, mundu guztia, nik ez nekien ez da existitzen zenik, halako borroka mota bat, rin batean, topuria zautzen dut, ez da ere gizonien progresistena mundu honetan, ez? Haren, inabezu ere, haren inguruan dakazun iritz ere galetuko dizut. Zeinen inguruan? Topuriaren inguruan. Ez dut asko ezagutzen, baina iruditzen zait, nik dakidanez planteatu dituen erreflexio askotan oso eskuindarra eta oso konservadorea den pertsona bada. Bere mazarekiko indarkeria matxista salaketak ere hori ez nekien. Beraz, espektakuloa da testosteronaren espektakulo bat. Berak uste du, Trumpek uste du, horrek konektatu egiten dula, eta hori da kezkagarriena, ez? Horrek botoa ematen diola eta konektatzen diola gizon txuri gazteekin Estatu Batuetan, ez? Baina dena da espektakulo bat Trumpen inguruan, eta horrek oraindik kezka handiagotu egiten du, ez? Baina nik uste dut espektakulotik haratago hemen badago beste gauza bat, eta da funtsean, baina hau luze hitz egiteko izango litzateke, elite teknologiko feudalista berri baten inguruan, hemen dagoen eztabaida funtsean da nola egiten diozu aurre Txinari, Txinako ekonomia oso eraginkorra da, eta beraz, posible da demokrazia arau formalak nola baitere mantenduz eta respetatuz Txinari aurre egitea. Eta hor nik uste dut ezberdintasunak daudela eliteen artean. Eta bada eliteren parte gero eta handiago bat esaten duna. Txinari aurre egiteko eredu autoritarioa behar dira munduan, bestela ez gera kapaz izango. Eta aldiz guk esaten duguna da. Txinatik ikasi behar dena da planifikazio ekonomikoa. Txinatik ikasi behar da 0 milioi persona atera dituela pobreziatik. Txinatik gauza asko ikasi behar dira, eta aldi berean gu Europan gaudenez, ulertu behar dugu, printzipio sozialista horiek aplikatu behar dira, askatasun demokratikoak errespetatuz, eta bar, ez? Eta uste dut, tarte horretan dagoela, Europa daukala aukera bat, eta Euskal Herriak ere bai. Printzipio sozialistak onartuz, herrien buru jabetza, baina aldi berean onartuz, nolabait ere, sozialismoa termino demokratikoetan, ez? Esango nuke, nazioartean, postu egun talka geopolitiko horren bandoak nolabait ere, topa ditzakegula baitere Espainiar Kongresoan honetan, jo dezagun aurkezpenean aipatu dugun EH Bilduren mahai politikoaren ebazpen horretara, Euskal Herritarroi dagokigunean eta aintzat hartuta zer nolako une historikoa bizu dugun, baitere estatuaren barruan hala beharrez, zein da Euskal Herriak jokatu beharreko papera eta zuek alderdi bezala, zein da Euskal Herria Bilduk jokatu beharrekoa? Gure ustez, alde batetik, Euskal Herriak bere buruari egin behar dion galdera da mundu honetan, eta deskribatu dugu mundu horretan ze paper jokatu nahi duen, eta nolabait ere ze printzipio eta baloren arabera eraiki nahi duen bere estadua. Eta uste dut hori dela oso garrantzia handia duen reflexio bat. Baina estaduari dagokionez, guk atzo egin genuen reflexio bat, uste dut hori komeni dela jendearekin konpartitzea, ez? Hau da, hemen badago tentaldi bat gauza simplifikatzeko, eta esaten duguna da, estadu hori krisian dago, estadu horien krisianen jatorria transizioan dago, eta hori da sekulan deztabaiatu nahi ez den gauza bat, eske gu gatozen tokitik, eta gatoz nolabait ere frankismoaren erreforma batetik, ez frankismoaren austura bate emanda. Orduan, frankismoa sustengatu zuten aparatu guztiek gelditu ziren bere baitan. Eta horrek esan nahi du, inmunidade guztiarekin egin zutela transizio hori, ez? Eta gero krisi handiak jasan izan ditu azken urteetan. 15 daba, baita ere Katalunian gertatuakoa, eta baita ere ezker independentistak Euskal Herrian mantentzen duen prozesua.
Eta horren aurrean, beti esan dugu, badago ere horretan eliteen artean eztabaida bat, eta da, horren aurrean zein da irtenbidea. Eta bat izan daiteke autoritaria, hau da, marrak ongi definitu behar dira, eta beste bat izan daiteke errekuperatu behar da berriz ere transizioaren eredua bipartidismoa eta bar. Eta horretan daude. Orduan, guk esaten dugunean, korrupzia dago, korrupzia gonda 40 urtetan alderdi guztietan, salbu badakigu zeinen, ez? Gutxi gora bera, ez? Ez dute orokorrean esango denetan, baina kasuak egon dira Katalunian, Euskal Herrian, Madriden, Andaluzian, badakigu. Guretzat korrupzia konsustanziala da regimen horrekin. Bai? Bueno, eske erregea estadu burua eta oso eredugarria izan zena kanpoan dago delitu fiskalagatik. Orduan, hori horrela da. Guk gure buruari egiten dugun galdera da. Korrupzia dago, noski. Korrupzia borrokatu behar da, noski. Eta korrupzia nolabait ere erasotu behar da eta borrokatu behar da irmoki. Baina norbaite pentsatzen du Guardia Zibila ari dela operazio hau egiten korrupzioaren kontra. Bai, korrupzio hori da instrumentala beraintzat. Nahi dutena da horrekin batera PSOE suntsitu eta egungo PSOE nolabait ere berriz ere ekarri Felipe González, Afonso Guerra eta enparauek nahi zuten soera. Zergaitik, ez Sánchez hobeagoa ero txarragoa delako, baizik eta Sánchezek bere aliantza politiketan eta hartutako neurrietan zalantzan jartzen dituelako gutxi gora bera regimenaren gauza batzuk, eta hori da barka ezina beraintzat. Eta horretan gaude, aukera lehioa itxi nahi dute, eta eskarmentuarekin itxi nahi dute gainera. Eta horretan dabiz. Ukoren inguruan egin duzun galdera, nik nuk ere berretsi dezaket, baina kaso galdera baita da, edo esango nuke Euskal Herrian herritar asko oraintxe bertan beraien buruari galetzen dutela, non egon daiteken muga, non egon daiteken marra gorria. Sententzia bat egonda ere, aintzat hartzen baldin baditugu Auzitegi Nazionala edo gorenaren aurrekariak ikusiko dugu sententzia batekin ere, horrek berme gehiegirik ez duela ematen eta bestela galdetu Estrasburgon. Baina, kasu batzuetan, zaila denean ustelkeria erdian jarrita jakitea zer izaiteken gehiago lauferra, zer izaiteken gehiago ustelkeria, momentuz ukoren txostenez ari balin bagara oso fase enbriorianoan daude, baina pixkat aurrera begira, ez dakit zuek dagoeneko hori zuen buruari galdetzen hasi diozuen, non egon daiteken marra gorria eta ari naiz estatuaren gobernagarritasuna bermatzeaz. Alegia, kasu honetan, PSOEri zer nolako baldintzetan, zer nolako egoeran ukatuko zenoketen babesa. Nik uste dut guk ardura handiarekin egon behar garela momentu historiko honetan, jakin badakigulako zer dagoen atzean, ez? Eta horrek ez du esan nahi, nolabait ere oso flagranteak izango baliatezke gauza batzuk, nolabait ere exigentzia maila ez genuela nolabait ere gorenean jarri, ez? Eta nik uste dut hori egingo dugula. Finanzazio irregularra adibidez bada gai bat, nolabait ere mundu guztiak onartzen duena, badela muga bat, ez? Baina, karo, esaten duguna da, hori horrela da, eta hor zorrotzak izan behar gera, eta guk askotan esaten dugu, Bildu korrupzio zero du. Gu horretan ez gera oso susmagarriak, ez? Baina ikusiko dugu zertan sustantziatzen diren hainbat gauza. Orain daukagu Sánchezen emaztea deklaratzen, mundu guztia bat dator esan ez, honek ez duela esanka ez bururi, baina hor dago. Karo, guri uko eta Guardia Zibila mentatzen digutenen herri honetan, gu badakigu guri ze sumario kantolatu ditizkiguten. Orduan esaten duzu. Bueno, ukok esaten du. Bueno, niri Guardia Zibilak esaten duna beti kakotxen artean jartzen dut, ez? Baina demagun hori dagola. Baina hori bakarri PSOEn dago. Problema zein da. Eta ni bi konklusiaterako nituzke. Bat, korrupzia konsustanziala da regimenarekin, eta hori horrela da, eta horrek tokatzen ditu, ikutzen ditu alderdi askok, eta mundu guztia dakigu. Gainera horrek ahalbideratu ditu klientelismoa, entxufismoa, lagunkeria guzti hori, toki askotan, ez bakarrik Estado Espainolean, ez bakarrik Espainian, eta hori borrokatu egin behar da, baina hori iraultza bada. Eta nik esango nuke gauza bat. Eta bi, independentista bezala esango nuke,
Euskaldunok badaukagu aukera bat gauza bestera batetara egiteko. Eta ez gera beste baino beagoak, baina gian aukera bat daukagu. Eta da, estatu propio bat eraikitzeko bide horretan gauza bestera batetara egitea. Nik uste dut Euskal Herria Bilduren bandera dela ere zintzotasunarena eta zuzentasunarena. Eta guk ez gaude politikan gobernuetan egoteko, baizik eta gauzak ezberdin egiteko. Eta nik uste dut bandera hori dela beste guztiei enplazamendu bat, eta da, gauzak aldatu behar dira sakonki, gauza askotan. Atzo bertan jakin izan dugu, espediente badagola Bizkaiko Diputazioan, eta bar. Gauza horiek bai direla eskuin muturra indartzen dutenak. Horiek bai direla jendea politikatik aldentzen dutenak. Eta nik uste dut hor iraultza pendiente baduela herri honek ere bai. Eta da, politikara gatoz zerbitzera. Eta pentsatzen duena politikara datorla diru egitera, karrera egitera, soberan dago. Gutxienez hori da gure ikuspuntua. Hitz egin dezagun herriaren kezketa nahiez, alde batetik Naziometroak urteko txostena aletu duelako, 8. edizioa, beti bezala ondorio interesgarriekin, ez dakit aukerarik izan duzun ondorio nagusiak aztertzeko. Lasai egon, zebaitu hemen guk engakoak aipatzeko moduan. Tira, adosutako referendum legal baten aldekotasuna 76%koa dela agertu da, altuagoa, aurkakotasuna 13%, inoiz baino gutxiago da hori. Baina hor badago dikotomia bat, estatu eta independentziaren artean, independentziaren aldeko jarrera 23% jaitsi delako, kontrakotasuna 46%, baina Euskal Estatuaren aldeko balizko babesa askoz ere handiagoa da. EH Bilduko koordinatzaile nagusi bezala, eta bakarrik kasuetan pixka filosofiko jarriko gara baita ere, baina zein izan daiteke zure arabera, estatutasun, independentzia eta independentzia horren arteko ezberdintasuna jendeak erantzuterakoan, ezakit bata pragmatikoago ikusten duzun beste idealistago, edo batak bestea behar duen ezin bestean? Nik uste dut oso interesgarria direla alako soziometroak edo alako naziometroak, ez? Bestea beste esan behar delako 7 lurraldetan galdetzen dela, eta nik uste dut hori nolabait ere reflejatzen dula Euskal Herri bere osotasunean jendea dituen nolabaiteko kezkak eta pentsamenduak, ez? Nik uste dut independentzia, esaten denean, independentziarena jetxi egiten du opzioa, baina, nik komentzutan nago, eta batzutan aipatu izan dut etxe honetan ere bai, ez? Independentzia zerekin lotzen du jendeak? Liskarrarekin, konfrontazioarekin, estadu mailan badaki zer dagoen, independentzeko prozesua martxan jartzen direnean, eta horrek nolabait ere usatu egiten du hori, porque jendeak esaten du, bai, nik independentzia nahiko nuke, baina horrek zer suposatzen du, ez? Ziurgabetasunak harriko du. Eta estaduaren partetik agian erantzun bortitz bat, esa Katalunian bezala, bai? Baina nik komentzutan nago, jendeari galetuko zioten, referendum itondu bat balin badago eta mundu guztiak errespetatzen balin badu, eta gainera horrek suposatzen balin badu Europar Batasunean mantentzea eta bar, horrek aldaketa ekarriko luke ziur. Alata ere, ze gaude ados estadu bat izatearen? Ados, jarri gaitezen bide horretan. Bale, pues estadu bat egingo du. Eta estadu izan daiteke federala, o ez daiteke konfederala. Urrats bada, gure nazioa izaera aitortua izango da, gure botere maila ekonomikoa o botere maila politikoa handiagoa izango da, lurraldutasunaren inguruan egongo da artikulaziorik, eta egin dezagun bide hori. Nik uste dut jendearentzat estadu izatea agian egiten zaio nolabait ere erosoago, baina ez dut datorik esateko zergaitik egiten zaion bata bestearen. Esango nuken bakarra da lehen aipatutakoa, ez? Eta agian independentzia prozesu bortitz batekin nolabait ere lotzen du jendeak, ez independentistak hori nahi dugulako, baizik eta bi estaduek bortitz erantzuko zutelako, eta agian estadu formula uste dute nolabait ere hori leundu egiten duela bide hori, ez? Haudena galetu dizut, sortu urteko nazio batzarrak entzuelako pasaden asteburuan, Iruñean, Euskal Herriaren askapen prozesuaren inguruko eztabaida eta norabidea ez dituzten ardatz nagusiak, eta sorturen arabera Euskal Herrian une potentzial baten aurrean gaude, aukera eman dezakena askapen prozesuan urrats kualitatiboak emateko hori dela eta nazioari, ausardia eskatzen zioten, ausardiaz jokatzera deitzen zuten. Irakurketa honekin bat egiten duzu, eta ez dakit honekiko jarrera berdina ote den baita ere, ausardi berbera, alternatiban ean eta gainontzeko bilkiden artean.
Nik uste denak bat gatozela gauza batean, eta da momentu oso berezi batean bizi garela, aukera leiho bat badagola Espainian estaduan. Bueno, bizi izan dugu, nola bizitzen ari gara, ni pertsonalki gauza desiente gertatzen ari direnak, ez? Lehenengo aldiz, Ipar Euskal Herria mankomunitatean lehendakaria Ezkerreko eta Abertzalekoa. Vale, hori niretza justizia poetikoa ere bada. Beti baskongadismotik pentsatzen delako hemen dagola nolabait ere galdera guztien iturria eta galdera guztien erantzuna. Eta niretzat eta aspalditik esaten ari gara Euskal Herria periferia geografikotik eraikitzen ari den nazio bat dela, ez? Eta nik uste Ipar Euskal Herrikoak horretan pista bat ematen digula. Nafarroan ere gauzak nolabait ere bide bat egiten ari dira. Osea, egonkortua gaude hemen aliantza politika hertsi batekin, nun eskluitu egiten du lehen indar politikoa, zeren eta Euskal Herrian lehen indar politikoa gugea, bozketan, bai? Eta orduan, esango nuke aldi berean daukagula aukera bat irekia gure estatus politikoan urrats bat egiteko. Eta beste operazio honek bilatzen duna da hori moztea. Nik ez dakat horretan inongo zalantzarik. Eta orduan, eta berriro diot, hori inkompatiblea da korrupzio kasuak egotearekin ez. Agian biak gaude. Baina inkompatiblea dena da pentsatzea Guardia Zibila jaio zela Espainian estaduan eta frankismoan sustengazula diktadura bat, eta gero egin zitunak, nolabait ere, Espainiak nolabait ere korrupziotik garbitzeko. Ez da sinesgarria, nire ustez. Daude, beste gauza batean. Aznarrek esan dakoan, eta bar. Odon, nik uste horretan gaudela momentu importante batean. Eta nik uste urratsak egiteko aukerak baditugula. Horretan orientalista jarriko naiz, lehen aipatu dugulako. Eta da, pazientziarekin eta tentuz egin behar dugu bide hori. Baina nik esan dezaket gauzak nolabait ere, bueno, itxuraz bederen urratsak egiteko aukerak ematen ditula. Gero, badaukago arazo bat, badaukago arazo asko, bat, akordioak erdietxi behar direla, eta ez da erretza, eta bi, estaduan dagoen inestabilidadeak, nolabait ere balantzan jartzen dula dana, ez? Horregatik guk atzo egindako irakurketan esaten dugu, ez dezagun Madrilko agenda ekarri ona, hemen egin dezagun gure bidea autozentratua eta bar, hemen egin behar dugu lanik printzipalena, eta da gure artean adostasuna lortu nolabait ere herri honen inguruan, ez? Eta nik uste horretan gaudela, eta nik ikusten dut aukerak badaudela, ez? Lasaitasunez. Hau da, ez da bukatzen horregatik esaten dut orientalista naizela, ez? Pixka bat, ez? Ez da bukatzen hilabete batean, ez urte batean, ez 2 urtetan. Bermatu behar duguna da bidea irekita dagoela. Eta nik uste dut bidea irekitzen ari garela. Madrileko agenda bertara ez ekartzaren behar aipatu diguzu, akaso agenda edo bide posible bat Baionakoa litzateke, izan delako ere, Hego Euskal Herritik Peio Etxeleku gogor kritikatu duenik ere, batzutan kritik horiek PP-tik eta PS-tik etortzea bereziki bitxia, suerta daiteke, baina Peio Etxelekuk, EAJ-tako ordezkari izandakoak azken udal hauteskundetan kanboko auzapez ere badena, elkargora aurkeztu zen, eta halako momentu batean, Etxegarek jarrai ez ezan, boto erabakigarria eman zuen Alen Iriarten alde. Ez dakit, ziur asko, Ipar Euskal Herriaren ikuspegitikan oso zentzuzko bidea dirudi, Nafarroan esango nuke ere, egin dela ibilbide bat zentzu horretan, baina momentuz, abertzalek indar gehiago daukaten eremuan, 3 lurraldeetan, kasik kimera bat dirudi. Zaila, zu entzun zaitugu askotan, amua nolabait botatzen EAJ-ari, baina ez dirudi momentu zarrain hori gerturatzen ari denik. Baina nik esango nuke hori ere oso adierazgarria dela, ez? Orain asko hitz egiten da Agirre lehendakariaren inguruan. Agirre lehendakariak egintzun gobernuan nun abertzaletasunaren 2 familiak geunden, eta komunistak eta sozialistak ere bai. Zergaitik, aurrean zegoen erronka, zelako zena. Distantzia guztiekin. Orain egiten ari da Agirreren 80. urte muga eta distantzia guztiekin. 3 probintzietako lehendakariak pleno orokorrean, politika orokorreko plenoan, gauza bat esan zuen, ez? Eta esan zuen, nik advertentzia bat egin nahi diot herri honi, egoera zailak etorri daitezke, gure autogobernuaren zat, pixkat Agirreren, ez?
distantzia guztia salbatuta. Orduan zeratik ez da aplikatzen formula berdina. Eta hori da gu esaten ari garena. Hau da, aurre egiteko datorren ari, eta hemen trampatxo bat egiten du Euskal Herri Jeltzaleak. Esaten duenean, gu Vox dagoen ekuazioan ezerrez, eta peperekin bai, zeinekin Azkarrekin, Ayusoekin, zeratik hauek gobernatzen dute elkar. Orduan, agian hor ere kalkulu elektoral badago, ez? Agian behar ditugu pepekoak gauza batzuk egiteko, bai? EH Bildu marginatzeko berriz ere eta eskuritzeko. Baina hemen ez dago PP bat eta Vox bat. Ez, horiek gobernatzen dute toki askotan alkar, eta bloke reakzionario bera dira, eta programa reakzionario berdina dute. Orduan, horren aurrean, zein da formula? Gu aspaldiari gera gobernu kolaboratiboak, fronte zabalak, gutxieneko akordioak, hori da gu egiten dugun planteamendu, ez? Hori da Agirre lehendakariak egin zuna, ez? Hori da Alan Iriart egiten duna, hori da Joseba Sironek egiten duna, eta hori da Maria Txibitek egiten duna. Gero, izango da eztabaidagarria zergaitik egiten duten batzuk eta bestek. Baina Alan Iriartek egin du gobernantza nolabaiteko gobernu bat, hango lehendakari bezala, hori ere zalantzan dago batzuentzat, hemen lehendakari bakarra omen dago, Maria Txibite lehendakaria da ere bai, eta Alan Iriart ere bai. Eta zein du, gobernu guztiekin, eskuin frantsesarekin ere bai. Zergaitik, indar harremana hori delako, ez? Zein du Joseba Sironek guztiekin gobernatu? Ez du inor baztertu, kenduta eskuin muturra eta kasu honetan UPN. Hori da guk defendatzen duguna da. Hori ez aldaba hori Agirreren espiritua? Nafarroaken batgako aipatu dizkiguzu baitere, tamalez Nafarrora propio sakon begiratu gabe geratuko gara, denbora agortzen ari zaigulako, baina herri honi normaltasunerantz egiteko edo konponbidea topatzeko falta zaion gaietako bat aipatu behar dugu ezinbestean, Euskal Preso ez ari gara noski, urratsak eman direlako bai azken urteetan, dispertsioa atzean utzi da, orokortu ez badar ere salbu espenezkotasuna, mantentzen dela ikusten ari gara, esate baterako azken hilabeteetan, entzutegi nazionaleko fiskaltzak eskatutako agindutako gradu erregresioekin. Sarek datozen hilabeteetan eta laitasunetik, ambiziotik, jauzi bat emateko baldintzak emango direla dio. Zer falta da beraz? Justifikatu gabeko 3. graduei amaiera emateko, baina batez ere iheslarien eta deportatuen aferari amaiera emateko, ez ezagun aztu, Hilario Urbizu duele hilabete batzuk Mexikon zendu zela 4 hamarkadez, etxetik kanpo egon ostean. Nik esango nuke urratsa handiak eman direla, mundu guztiak onartu egiten du. Bigarrenik, nik uste dut guk argi eta garbi plantatu behar dugula hemen aplikatu behar dena dela legedi arrunta, eta batzui hori ere etzaio gustatzen, orain batzuk ari dira nola baitere reforma batzuk PP eta Vox. Ez da Vox, ez da PP eta Vox. Eskatzen 1.2 inguruan adibidez. Eta horretan daude, hau da, afera da, askotan galdetzen digute, ez, hainbat tokitan. Zuk ulertzen duzu biktima batzuk, nik ulertzen dudana da, zuzenbide estadu batean, araua daudela, eta araua bete behar dela, mundu guztiarentzat. Horren mina handia o txikiagoa emango du, baina eske arauak oie dira, bestela zein da alternatiba. Osa, esaten dutenak, 27 urte kartzelan pasatu ondoren ezin dela atera, zein da bera alternatiba? Kartzelan hiltzea. Hori da atrebitzen ez direna esaten eta segurazki pentsatzen dutena. Orduan, guk horren aurrean esaten duguna da. Eta lehenengo momentutik esan dugu. Gu ez gera sartuko elkarbizitzako terrenu horretan nolabait ere kalapitak sortzeko. Guretzat hori oso serioa da eta oso tentuz hartu beharreko gaia da. Orduan, posible da nolabait ere horretan espazio amankomun bat bilatzea, gu horretarako prest gaude. Ez gaudena prest da nolabait ere hori liskat politiko bilakatzeko. Orduan, herri honetan ez dira egon behar gehiago preso politikorik, ez erbesteraturik, ez errefuxiaturik, eta garai hori ere gainditu egin behar da. Hau da, fase historiko luze bati amaiera eman behar zaio. Eta amaiera eman behar zaio legalidade aplikatuz. Ez da asko eskatzea, ez? Legalidade aplikatuz. Ez dugu besterik eskatzen. Eta jendea ateratzen da kartzelatik legalidade aplikatuz. Eta orduan, esaten duguna da, nun dago arazoa? Arazoa dago kultura bat edatu dela urteetan zehar, nun excepzionalidadea begionez ikusi da.
Bakizu ze gertatzen da orain? Orain excepcionalidadea PSOE-ri aplikatzen diotela. Hori da gertatzen ari dena. Eta hori, orain ikusten du nik Garzón adibidez oso saldatu da. Ez? Esaten duenean excepcionalidadeakin aplikatzen dela gauzak eta bai, baina horrek bide bat hasi zuen bere garaian, ez? Eta orduan, gertatzen ari den guzti horrekin esaten duguna da, norbaite pentsatzen du hemendik 5 urtetara, 10 urtetara jarraitu behar dula jendeak Euskal Herrian persondegitara juten bizitak egitera, horrek zer ekartzen dio bakeari, horrek zer ekartzen dio elkarbizitzari, horrek zer ekartzen dio justiziari. Orduan, gu horren aurrera esaten dugu, reparazioa noski, justizia restauratiboa noski, baina garaia da kartzelak usteko eta erbesteratuak etxea tortzeko. Baina ez nolabait ere norbaiten kontra egiteko, baizik eta herri honetako bakea eta nolabait ere elkarbizitza sustatzeko termino sendoetan, ez? Nazio artetik bizikidetzara 11 kontu ukitu ditugu, beste 11 utzi ditugu bidetik, beraz Arnaldotegi EH Bilduren koordinatzaile nagusiri mila esker, eta nahi duzun arte. Mila esker, plazer bat. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 90.6.7. Leitza, 90.5.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 90.11.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 90.14.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Informazioaren aria. Hogeita bat minutu besterik ez goizeko 10:00 heltzeko eta gure analistei Mikel Urdangarin eta Eguzki Urteagari ziur asko goizeko galderarik zaien egingo diet. Gutxi gora bera 5 minutu ditugelako eta zotako bakoitzari Arnaldotegirekin edukitako elkarrizketa mardul honetaz, nahi duzuen hori berreskuratzea, nabarmentzea, aztertzea eskatuko dizuet. Mikel, zurekin hasten gara. Ariketa oso erresa, Bai. Ez dakit, apunte ugari hartu ditut. Nik uste dut, oso elkarrizketa, mamitsua izan dela, eta, lehenik eta behin akaso hor galdera bat bota du, eta uste dut hor badagoela zer hausnartua, ez? Berak planteatzen zuen, gaur egungo eskalada militarra ulertu behar degula, testu inguru zabalago baten baitan, nun besteak besteen hegemonia lehia bat ere badagoen, eta berak aipatzen zuen, ezkerreko independentismoak mundu multilateral arautu eta multipolarrago baterantz apustua egiten duela, eta hor galdera formulatzen zuen, ez? Eta da, gu hor nun kokatuko garen herri gisa, ze printzipio eta balioen gain, eta beste, eta uste hor, lehenik eta bain badagoela gogo eta interesgarri bat, lehen justo hasieran aritu gara, ez? Iran eta Amerikako estatu batuen arteko, balizko akordio prekario horretaz, hobeto esan da, eta hor uste badagoela hausnarketa bat, ez? Alde batetik, epe laburrera, akordio horrek zer emango dio, baina epe ertain luzera, eta esango nuke kasi motzera ere, da gu hor herri gisa ere nola kokatuko gara. Ze gaur egun, kontuari izan behar dugu, besteak beste, erregai fosiekiko oso dependiente garela, eta Amerikako estatu batukiko oso dependiente garela. Beraz, epe ertainera ikusiko da horrek ze bide egingo duen, baina hor gu mundu multipolarrago baterantz balin magoatz, nola kokatuko gara, besteak beste, ze printzipioen gain, ze balioen gain, baina ze oinarri
material, energetiko, politikoren gainere, ez? Eta gero, azkar beste puntu bat akaso deigarria iruditu zaidana, ustelkeria eta 78ko erregimenaren arteko lotura hori behin eta berriz azpimarratu du, eta akaso hor dago, bueno, korapilo hau askatzeko giltzetako bat, hau da, askotan aipatzen da, bueno, ustelkeria edo eta salatu behar da ustelkeria edo eta Guardia Zibila, UKO eta bestelakoak gidatzen ari diren kanpaina politiko-mediatiko hau. Baina hain zuzen biak lotuta daude, hau da, ustelkeria 78ko erregimenaren oinarrizko zutabetako bat balin bada, akaso ustelkeriari aurre egiteko modurik eraginkorna da, erregimen horren zutabe nagusietako bat, besteak beste, botere oligarkik, gutxiengo privilegiatu bate duen botere oligarkikoa auzitan jartzea, eta beraz, ustelkeriari aurre egingo balin bazaio, ez da bigarren operazioari bo batera utzi behar, baizik eta operazio horri aurre egin bertzaio, eta hain zuzen, 78ko erregimenaren zutabeak pitzatzeko oinarri batzuk jarri beharko dira, ez? Beraz, gehiago ere badaude, baina eguzkiri ere utziko dut artea. Etzan erraza hor puntua jartzea, eguzki zurea daitza. Bai, uste dut elkarrezeta interesgarria, aberatsa eta mamitsua izan dela, ez? Hasiko naiz bi nabardurekin. Arnaldo Otegik esan du herrien burujabetza printzipio sozialista zela. Iruditzen zait, hori nazioarte mailan nazioek, estaturik gabeko nazioek duten eskubidea dela, eta horrek ez duela zertan loturarik izan behar sozialismoarekin. Eta gero, bigarren ogarra da, aipatzen du Euskal Herriko periferian gertatzen direla uza interesgarrienak, ez? Iparraldean eta Nafarroan. Nik esango nuke ez iparraldea eta ez Nafarroa ez direla periferiak. Hori da EAE zentrismotik garatzen den ikuspegi bat, baina azken finean Nafarroa izan da azken finean Euskal Lurraldeetan estatu independentea izan duen lurralde bakarra 8 mendeetan. Orduan Nafarroa hori esatea Euskal Herriko periferia dela iruditzen zait pixkat hori horri bueltatxo bat eman bertzaiola. Eta konsideratzen bada Euskal Herriak 7 lurralde dituela eta denek berdintasun egoera batean eta estatusa baldin badukatela, iruditzen zait, zentro-periferia logika hori alde batera utzi behar dela, estatuek daukate ikuspegi hori gurekiko, orduan iruditzen zait ez dugula guk Euskal Herriaren baitan eskema hori errepikatu behar, ez? Gero, interesantea iruditu zait, eta hori Mikelek azpimarratzen du, 78ko erregimenaren eta korrupzioaren artean egiten duen lotura hori, ez? Esan ez, lotura konsustantziala dela. Eta horrekin batera ere, azpimarratzen du, nola PSOE-ren aurka garatzen ari diren dinamika polizial, judizialak diren, bere garaian Euskal Herriak eta Kataluniak pairatu egin dituenak, eta iruditzen zait, horrek eraman behar gaituela, gaur egun eta azken aste eta hilabeteetan plazaratzen diren UKOren informeen aurrean, zuhurtzia delako bat, jakin gabe zehazki, horren atzean zer egon daiteken eta zer nolako interesak egon daitezken, ez? Eta gero, badago beste elementu bat oso deigarria egiten dena, Ipar Euskal Herritik begiratu eta besteak beste, eta da, nolatan Euskal Autonomia Erkidegoan non abertzaletasuna nagusia den, eta geroz eta nagusiagoa den, horatu behar da, Eusko Legebiltzarreko diputatuen bi herenak abertzaleak direla, eta plazaratu diren azken sondeoek erakusten dute, bi alderdi abertzaleak are gehiago hasiko direla, eta orduan abertzaletasunen pisua are eta handiagoa izango dela, nolatan gehiengo hori ez den aktibatzen, ez den gauzatzen. Akordio politikoetan, gobernagarritasunean, politika publikoetan, eta hori iruditzen zait, alderdi abertzaleen baitan ere beharko litzateke benetako hausnarketa bat izan horren inguruan, esan ez, gehiengo abertzale hori aktibatu behar da, plasmatu behar da, ikusi behar da gobernagarritasunean eta garatzen diren politika publikoetan. Zeren gogoratu behar da, Espainiar eta Frantziar estatuek eta estatuietako alderdi nagusiak izugarrizko beldurra diotela Euskal Abertzaleen batasunari. Hori ikusi zen bere garaian Katalunian prozesa garatu zelarik, zernako potentzialitateak eskaini zituen, eta iruditzen zait, hori Euskal Autonomia Erkidegoan bereziki aktibatu beharko litzatekeela, zeren bai Nafarroan eta bai Ipar Euskal Herrian abertzaleek batzeko gaitasuna erakutsi dute. Besteak beste gutxiengoan daudelako eta horrek ezinbestekotzat bilakatzen duelako batasuna eta batu arren ez da gehiengoa lortzen ere eta horrek suposatzen du are gehiago zabaldu behar dela. Baina lehen premisa da abertzaleen arteko batasuna. Interesantea litzateke Euskal Autonomia Erkidegoan ere antzeko batasun bat gauzatzea eta hori traduzitzea konkretuki alor politikoa.
Eguzki, periferiaz esan duzun horrekin bat egingo dut nik ere, garaian erabili nueko behin Euskal Herriko periferia kontzeptua, zuk erantzun duzun berdin erantzun zenuen, eta aitortu behar dut, arrazoi duzuela. Baina dagoeneko ia denboraz kanpo goizeko azken edukirako, Eguzki Urteaga eta Mikel Urdangarini, mila esker beti bezala gurean izategatik, eta egindako ekarpen guztiengatik. Zue, mila esker. Berdin. Eta entzuleok, amaitzeko, esatea, ekainaren 16 honetan Donostiako EHUko zuzenbide fakultatean duten itzordua eta 20an ospatuko den errefuxiatuen nazioarteko eguna oinarri, naiz irratira gonbidatu ditugula Marta, Abdulai eta Mar, zehar errefuxiatuekin elkarteak ekoitzitako deserrotuak lan hildoari eta leku aldaketa behartuei buruz hitz egiteko. Bagoaz Itsasole honekin. Ezagutu izan ditugu aurretik ere zehar errefuxiatuekin elkarteak martxan jarri dituen txosten eta proiektuak. Oraingo honetan deserrotuak izango dugu izpide. 2022 eta 2024 artean garatutako lana eta orain argitara aterako dutena berriro. Marta Garzia Teran zehar errefuxiatuekin elkarteko eragin eta parte hartze sozialeko zuzendariaren hitzetan begirada aldaketa bat eta pauso berri bat da proiektu hau leku aldatze behartuarekiko. Izan ere migrazio klimatikoa zari garenean klima aldaketa berak kokatu dugu horren oinarrian, baina bada gehiago sakontzerik. Guretzat ez da klima, kapitala baizik, da gure leloa, batez ere klima aldaketa guk eragin dugulako, batez ere iparraldeko herrialdeek. Zehar errefuxiatuak elkartearentzat migrazio klimatikoak ez dira benetan klimatikoak. Sistema neoliberala eta ekoizpen prozesuak dira klimari eragiten diotenak. Hain zuzen, horren oinarrian daude multinazional handiak berotegi efektuko gasen 60% sortzen dutenak. Enpresa multinazionala edo extraktibista proiektu batek nahi badu lurraldea edo ura edo, alde batetik beste grupo paramilitarrak edo agian estatuekin ere sortzen dute egoerak non pertsonak alde egin behar dutela. Eta bestalde, mega proiektuetan bere lanetan edo eragiten dituzte horrelako egoerak. Petrolio zein mehatzaritza enpresandiek hegoaldeko lurraldeetan kokatu dituzte euren egoitza zein jarduerak ondasun naturalak pilatzeko, merkeago ekoizteko eta mozkin gehiago ateratzeko helburuz. Zentzu horretan iparraldearen ardura aitortzearen garrantzia nabarmendu du Garziak araudiak berrikustearena eta inpaktuak neurtzearena. Bestalde ihes egitera behartuak diren pertsona hoiei ez zaie ondorengo prozesua bat ere errazten, hau da gerora ere mugak isten zaizkie eta erreskateak oztopatzen besteak beste. Hirugarren lurraldeak dira gure jendarmeak. Eta hori ikusten dugu adibidez Libian edo Tunezen, non jendea ailegatzen da eta indarkeriaren truke haiek pasa al daitezke Mediterranera edo emakumeekin ere pertsonen trata, sexuaren lotutako indarkeriak eta horrelako gauzak gertatzen ari dira eta badakigu eta Europak badaki hori eta finantzatzen ari. Bi txosten egin zituen zeharrek deserrotuak proiektuaren baitan. Lehenengoa teorikoagoa, bigarrena praktikoagoa. Senegalen kasu zehatz aipatzen da bigarren horretan eta baita bertako errealitatearekin lotzen ere. Arrantza artisaua egiteko aukera galduta, desplazatu behar duten arrantzaleengan ipini zuten fokua. Ondo aztertzeko zer gertatzen ari den, zergatik ikusi behar genituen arista guztiak Euskal Herritik eta ere eragin politikoa egiteko hemengo enpresekin eta Eusko Jaurlaritzarekin. Ez da klima, kapitala da leloa erdigunean jarrita eta lan honetan parte hartu duten eragile desberdinen ondorioak bilduta 10 jaso dituzte elkartetik. Bat, leku aldatzea egiturazkoa da. Ez da kasu puntualen emaitza, baizik eta sistema ekonomikoak sortzen duen fenomenoa. Bi, kapitalismoa eta estraktibismoa dira kausaren erdigunea, ez soilik klima aldaketa. 3. Enpresa handien jarduerak, mehatzaritza, arrantza industriala, agroindustria, komunitateen desjabetzea eragiten du. 4. Kolonialismoaren logikek jarraitzen dute gaur egungo botere harremanetan. 5. Arrazakeria sistemikoa migrazio politiketan eta mugen kudeaketan agertzen da. 6. Mugen politikek sufrimendua handitzen dute, sarbidea oztopatuz eta heriotzak eraginez.
7. Asilo eskubidea ahultzen ari da, politika seguritisten ondorioz. 8. Genero ikuspegia eta ekofeminismoa funtsezkoak dira alternatibak ulertzeko. 9. Kontsumo eredu globalak erantzukizun zuzena du ingurumenaren eta desplazamenduen gainean. Eta 10. Alternatibak existitzen dira. Tokiko erresistentziak, agroekologia eta justizia soziala. Aurten online ikastaro berezia antolatu du zehar errefuxiatuekin elkarteak horren inguruan eta arrakastatsua izan zela kontatu digu Garziak. Halakoa izan daiteke ere ekainaren 16 astearte honetarako duten hitzordua. Mintegia egingo dute Donostian, zehazki EHUko zuzenbide fakultateko graduaretoan, ekainaren 20an izango den errefuxiatuen nazioarteko eguna aitzaki. Deserrotuak bipiltze eta mugen arteko ibilbidea azken txostena aurkeztuko dute topaketa horretan. Erdian jarri nahi duguna da hori, nazioarteko babesa eta asilo eskatzeko egoera nola dagoen, eta zeintzuk dira analiziak aurre egiteko. El sol, tú no puedes comprar la lluvia, tú no puedes comprar el calor, tú no puedes comprar las nubes, tú no puedes comprar los colores, tú no puedes comprar mi alegría, tú no puedes comprar mis dolores. No se puede comprar. Mintegi horretan parte hartuko duen beste izenetako bat da Abdulaye Sarrena. Gipuzkoako oso sarrazakeriako ekintzaile eta hezitzailea da eta teknikaria erreferente heldurik gabeko gazte migratzaileei arreta emateko lanean. Zehar errefuxiatuekin elkarteak 2024an argitaratu zuen txosten hartan Senegal itsasotik izeneko atalaren funtsezko parte izan zen. Pertsona senegaldarren taldeak koordinatuz haien esperientziak jasotzeko. Amadurena bezalako kasuez hitz egiten da garai hartan Kanaria Duartetatik Euskal Herrira iritsi ziren pertsona askoren bizitzaren adibide gisa. Me pareció muy interesante y también poder encontrar a gente, hablar ellos también que pueden admitir sus testigos. Y estas personas sí que se podían notar que en su vida reales, que son personas que han migrado a través de una migrada forzada, ¿no? De que han tenido que la obligación de salir. Arrantzak leku handia hartu du pertsona hoien bizitzetan eta hain zuzen jarduera horrekin lotutako erbesteratze behartuaren biktima izan dira. Izan ere, artisau arrantzaren eredua da nagusi, baina arrantza industrialaren eta estraktibismoaren eragin zuzena jasan du. Senegal Euskal Herriarekin estuki lotuta dago, hain zuzen arrantza munduaren bidez eta badira euren jatorrizko herrialdean bertako ontzientzat lan egin izandakoak ere. Desde el pequeño tú veías, ¿no? Tenía mucha abundancia de la pesca ahí porque la mayoría de los pueblos pesqueros en Senegal se dedicaban de la pesca. Porque tú naces en una familia que son pesqueros, que tienen una empresa que es una empresa pequeña, porque es un barco, que siempre es el padre que construye un barco y luego los hijos pueden coger a algunos marineros y los hijos también que pueden faenar con esta empresa familiar. Entonces, cuando empezó a llegar esta llegada de estos buques grandes, ahí empezó a notar problemas. Problemas como, por ejemplo, los barcos grandes, cuando faenaban, porque siempre les digo así, cada familia, imagínate, había un barco pequeño que es la empresa familiar, donde trabajaban todos los miembros de la familia y las mujeres cuando van a vender los pescados y todo eso. Había una competición entre los barcos pequeños, que son la pesca artesanal, y los barcos grandes, que son las pescas industriales de la Unión Europea. Y ahí no se pueden competir. Tokiko ekosistemak suntsitzen eta milaka artisau arrantzale bizitzeko baliabiderik gabe uzten dituen jardunbide horrek emigratzera behartzen du pertsona asko. Puntu horretara iritsita ezin hobeto saltzen da amets europarra deritzonaren ideia. El sueño europeo, que llegas aquí y te cambia la vida, tienes una vida súper importante, que aquí todo el mundo trabaja, todo el mundo son ricos. Y estas ideas sí que están muy desarrolladas en África, en mayores países de África. Entonces, cuando llegas aquí, tú descubres que vaya sueño, ¿no? Que es un sueño que tú tenías, pero... Y la verdad que Euskadi aquí se nota, hay muchísimos senegaleses y sobre todo marineros en la zona de Fontarrabia, que ahí llegas, hay muchísimos senegaleses que trabajan en la mar, en Guetaria también,
en Ondarrua, en Orio, hay muchos pueblos aquí que vas ahí, hay mucha presencia de senegaleses que son pesqueros, porque es lo que realmente conlleva eso, es que ahí es lo que sabían, ¿no?, de la pesca. Entonces, cuando entran en Europa, lo primero que les viene en la cabeza es ir a trabajar en la mar. Ametxorren bestaldean muga ugari daude, batzuk fisikoak dira, beste asko metaforikoak. Hoietako askotan itzulketak milaka zenbatzen dira. Erakundeen logikari jarraiki Espainiako estatuarenari kasu honetan pertsona gehigarri gisa irakurtzen dira etortzen direnak. Es duro uno cuando tienes un sueño y unas ideas concebidas y llegas aquí y realmente estas ideas no son verdades. Entonces, porque llegas aquí, te consideran como una persona irregular. Europara iritsi direnen kasuan ere ez da lehen saiakera izan normalean, eta Abdulaye bera ere izan da horren lekuko zuzen. Sí, yo había intentado 14 veces. Desde los 13 años empecé a intentar en venir en Europa. A lo mucho que lo intentes, a explicarles del peligro que es atravesar el Mediterráneo o el Océano Atlántico hasta llegar a Canarias o a España, no te van a entender. Txosten argitaratu zen uneko datuen arabera azken hamarkadan, ia 74.000 senegaldarrek eskatua zuten asiloa Europar Batasunean. Batez ere Espainiako eta Frantziako estatuetan eta Italian. Grafikoei begiratuz gero hazkundea esponentziala izan da azken urteetan. Baina ez da erraza eskaera horiek tramitatzea eta hori gutxi balitz emakumeen nazioarteko babesa jasotzeko aukera are gehiago apaltzen da. ¿Se deberían considerar como personas refugiadas? Eso es la gran pregunta. Yo diría que sí, porque se busca un refugio donde el problema mayor que tenían está causado por los gobiernos y por los dirigentes del país donde han llegado hoy en día. Ingurumen baliabideen kudeaketa maltzurraz eta espoliazio politika hoietaz harago itxaropenerako arrazoirik badago Abdulaye Saarren ustez, baina urruti ikusten du. Bueno, motivo para la esperanza es el nuevo gobierno que está hoy en día en Senegal. De eso sí que hay una esperanza que si van a renegociar, mirar realmente los acuerdos. Guzti hori izango du aipagai besteak beste aste honetako hitzaldian. Brillar, como no iba a brillar, si no vive el mal en su orilla, brilla la negra semilla. Egoeraren irakurketa kritikoa eginda eta arazoak identifikatuta konponbideen garaia da. Komunitatean lan egitea aipatu du zeharreko Marta Garziak, tartean dira ere alternatiba ekofeministak. Hoien inguruan sakonean galdetu diogu Margarrote Kalbori. Nekazaria da bera, agroekofeminista, hezitzailea eta taldeen bideratzailea. Madrilen jaioa eta urte luzez Mexikon bizia, krisi soziala, territoriala eta profesionala izan zuen duela hainbat urte. Argi zeukan ez zuela hirigune batean bizi nahi eta Arratiako harana hautatu zuen. Baserri batean abiatu zuen bizitza berria eta gizasare berri batez inguratuta. Autokontsumorako ordu batetik Bizkaikoen sindikatuan formakuntza jasotzen hasi zen eta ordutik agroekologiarekin lotutako espazio politiko desberdinak okupatzen hasi zen. Zerbatik uzta agroekofeministen proiektuan edo maskilu lantegi kolektiboan aritu izan da besteak beste. Uneotan Goizoko 10ak entzuleok naiz irratian goazen azken ordukoekin. Lan hitzarmena berritzeko aldarrikapen ardatz txingudiko zerbitzetako urzikloko 35 langile greba mugagabean baitaude pasaden otsailetik. Bada, atzo Irungo udaletxean sartu ziren negoziazioan jasotako proposamenak ez duelako eskatzen duten parekatzea bermatzen. Lander Martínez, egunon. Egunon egoi eta egunon entzuleok. Protesta udaletxeko eskaileretan gauzatu dute eskualdeko ur eta zaborren zerbitzuko langileek eta Irungo alkateari Cristina Labordari haiengana joateko eskatu badiote ere ez da agertu. Barruan oihu artean panfletoak bota ondoren udaltzaingoak eta ertzaintzak ateratzeko eskatu ostean era baketsuan atera direla esan du Egia Zabalek. Enpresa batzordeko presidenteak kontatu du hilabetetan zehar borrokan aritu ondoren proposamena jasotzeak lasaitasun eta konfiantza pixka bat ekarri zuela eta ontzat eman zuela. Hala ere jakinarazi dute lan gatazkak konponbiderik gabe jarraitzen duela enpresak ekiparaziorako erabiliko duen tresnak ez duelako bermatzen aldi baterako ezintasun egoeran dauden langile guztien soldaten osagarriaren parekatzea.
Eta aipatuko dugu ere, giza eskubideen euskal erakundeak martutenen dagoen ondare historikoa babesteko deia egin duela astearte honetan, izan ere, espetxea errepresio frankistaren adierazle nabarmena izan zen batez ere salbuespen egoerako aldietan, 1978ko salbuespen egoeraren adierazgarri nagusiarekin. Balio izugarria du beraz, Gipuzkoako eta Euskal Herriko memoria historikorako. Ohar batean gogoratu duenez, martxoaren 23an 24 erakunde memorialistak eskatu zuten martuteneko espetxea, memoria historikoaren leku izendatzea eta bere historiaren elementu adierazgarriak babestea eraiki beharreko urbanizazio berrian duen garrantzia kontuan hartuta. Eta esango dugu ere, astelehen honetan Oltza Zendeako landa eremu batean piztutako sutea itzaltzeko lanetan jarraitzen dutela suhiltzaileek. Sutearen ondorioz, prebentzio ziru etxebizitza hustu behar izan zituzten, baina bart egonkortu egin zuten eta kontrolean egoteko bidean dago jada sua. SOS Nafarroaren arabera, gauean bertan lan egin duten langileek laster jasoko dute Kordobila eta Trinitarios parkeetako suhiltzaileen txanda, eta horiei Kordobillako baso suhiltzaileak 10 aurrera gehituko zaizkie. Sua astelen honetako 6 eta 10 aldera piztu da eta pinudi bati ere eragin dio prebentzio neurri gisa eta sua hurbil eta kea zegoenez kaltetutako eremutik hurbilen zeuden 3 etxebizitzetako kideek beren borondatez alde egin zuten beren etxeetatik eta ez dute ebakuatzeko agindurik eman behar izan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta albistegi amaitu aurretik informazio praktikoari erreparatuko diogu ere, eta esango dugu ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepide sarean, lasaitasuna uneotan, bestalde hau jakinda Iker Ibarluzaren eskutik gaurko eguraldiaren iragarpena ezagutuko dugu. Giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizpartean hori bai, Kantauri Arrisuri aldean hodei baxu batzuk agertuko dira, alare goizean zehar desagertzera egingo dute eta lurralde osoan zeru oskarbia eta giro eguzkitsua nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira barnealdean, eta Araba eta Nafarroa hegoaldeko txoko batzuetan ekaitzen bat edo beste lertuko da, naiz eta orokorran ez den ekaitza handirik izaterik espero. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bereziki lurraldearen hego isurian eta Nafarroa erdi eta hegoan ziertzoak edo bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak antzeko baloretan jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, 16 eta 21 gradu bitartean errendituz. Maksimoak aldiz, Kantauri Arrisuri aldean pixka bat bera ingo dute, ego isuri aldean aldiz antzeko mantenduko dira. Ipar partean maksimoak 20 eta 28 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isuri aldean aldiz 29 eta 30 gradu bitartean temperatura maksimoetan freskoenak. Kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Marrak eta lau minutu, mila esker Lander. Gero arte. Eta gaur esatea baitere entzuleok albisten kontakizuna eguerdiko 12 aurrera itsaso Leon lankidaren eskutik etorriko zaizuela. Egia esan, astearte honetan, giroa ez dugu atzo bezain eguzkitsu, baina alaitzeko moduan, izango gara eguna naiz erratian, jarraian, beti bezala, bigarren kafea datorrelako eta jakin dezagun, nola dakarten eguna, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeizarekin egunon. Egunon. Egunon, egoi. Hementxe gabiltza dagoeneko gaurkoa prest eta gogoz hainbat girotan ibiliko gara, Uxue Artolarekin hitz egingo dugu, urteak daramatzatea mezketan moxal aragia komerzializatzen eta Aralarreko markapean egiten dutena zehariko zeigu. Julen unan ere gurera dator Goiuri, beti bezala jakin gabe zerren inguruan hariko den. Gure eduki sortzailea etortzen da, ez dugu esaten zerren inguruan hitz egin nahi duen, baina Ixeri mikrofonoa piztu eta hortxe aritzen da batekin, besteekin, eta beti izaten du lokatzetan sartzeko gaitasuna. Aizea Martiartu ere gurean izango dugu, Bartzelonatik zuzenean, bere single berria, jaz girotatik eta Oiartzungo Meka Estudioan, grabatu duen diskoaren aurrerapen kantua erentzuteko aukera izango dugu, eta arekin tartetxo bat aritzeko, eta gainera, gure lankide Pablo Zurutuzak ondutako lehen aldiz berriro podcastaren azken lau atalak geratzen zaizkigu, eta hortxe gaur Jokin Barriolarekin izandako, solasaldia elkar banatzeko aukera izango dugu. Denetarik eta denentzat beti bezala lekukoa zu emateko pres berehala entzuleok bigarren kaferekin goaz. Inigo, Goiuri, agur. Agur. Aio.
Eta 10:06 ditugunean, hoxe entzuleok onaino gaurko informazioaren ariaren lehen edizioa, 12etan bigarrenarekin itzorda daukazue eta ordura bitarte esandakoa. Gozatu bigarren kafeaz, aio eta ongi izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.